Arrastion guztioi. Hemen gara Iurretako Keparrita Jauregi pilotalekuan. Bizkaiko kluben arteko txapelketako finaletaz gozatuko dugu gaurkoan hemen. Lehenengo partidua kadete adineko partidua izango da. Hemen ari dira aurkezpena egiten. Gorriz jantzita Upomendi klubetik, Zaratamoko klubetik Oier Elorz eta Igor Egilor. Eta Urdinez, etxeko bikotea, Iurretatik, Olaburu klubetik, Ibai San Anton eta Luken Atotxa. Arrastion guztioi eta gozatu jaialdiaz. Kaixo, Mikel. Kaixo, Neko. Hemen gabiz, Iurretan, giro polita, hotz egiten du, baina giro polita hemen frontoian, jendea etorri da hemen pilotalekura eta, bueno, giro itxura hona duko. Bueno, sakea etxeko bikoteak aterako du, Urdin egokitu da txapan, eta zela konsidera ematen dioten lau gazteek partiduari. Partidu, bueno, nahiko gogorra, ez? Printzipioz, badirudi Zaratamoko bikotea izango dela favorito. Ligan elkarren aurka jokatu zutenean duela hilabete. Upomendiko bikoteak Lorzek eta Egilorrek irabazi zuten, 22-5, baina bueno, finalak ezberdinak izaten dira eta badoa sakera San Anton. Bai. Eta gurutzatua. Eta eskerrez ezin Egilorrek eramateko sakea zen. Bai, egia esan erdi-erdiko sakea, paretarekin gainera, baina ezin eraman. Adina hauetan urduritasunak zelan eragiten dien. Favorito izan arren, ez dira oso dituta ongo olako partioa jokatzera oraindik gazteak dira eta... Bai, eta bueno, esan beharra dago bai beste bikoteak etxean jolazten duela. Eta horrek dakarren motivazioarekin, ia zelako partio egite duten. Sake luza berriz ere. Eskumaz gozatu Egilorrek eta baztertu gainera. Gozatzeko aukera orain. Estando jarri. Postura polita dauka Luken Atutxak, Iurretako atxelariak, bi esku polit. Erraz atera du eskerrez. Atxelarin arteko pelotoa. Ia zein gaientzen den. Pelotak ez dira oso biziak. Orduan aukera gehiago gongo da partioa luzatzeko. Mota honetako partidotan, finaletan eta federazioak normalean piloten abiadura nahiko kontrolatzen du finalak azkarregi apurtu ez daitezen. Bai, ikusten da, pilota ez dela asko ateratzen lurretik, ez da asko irristatzen eta, bueno, zailtasunak partiduko lehenengo minutotan zailtasunak bota jartzeko, ez? Bai. Baina, bueno, ritmoa tanto luze honek denei honi ingo diela esango nuke partioan ondo jartzen. Eskerrez Elorz, eskerra bizia du, eta hanketara jokatu dio eta tanto. Bai, Azpura baldarri ibili da, Iurretako aurrelaria, eta bera bota du pilotaka. Ikusiko da orain Oierrek sakea aprobetxatzen duen eta ia partidua hasiera bezala orekatu daukagun behintzat eta emozioa bukaera arte. Bikote gorriak pilota aldatu du, ia zelako pilota ateratzen duen. Lukenek esan dio Ibairi, pelota euren biziena atera dutela. Komentatzeko da, orain partidu bitartean profesionaletan bezala ezin dela pelota probatu eta segurazki partida aurretik kontrarioen pelotak probatu dituzte eta ikusiko da. Sake oso gurutzatua, erdira, erraz atera du Lukenek. Bai. Igor Egilor, Zaratamotik jokatzen ibiliarren Zanuriko pelotaria da. Estropezo egin du hor, Atutxak. Baina erraz atera berriz baztertu. Erramaterako aukera. Eta derra, oso ondo. Gantxo, derra. Oso ondo. Ez dakit kameran ikusten den, baina Olaburuko Iurretako botilleroak esan die bere mutilei pelota berdinarekin jarraitzeko. Kontrarioen pelotarekin, Mikel Bereinkoa. Bai, nik uste dut, gure entrenatzaileak esaten zuen, ez? Partiduko lehengoko hor, esan da, tarteetan pilota bizien ateratzeko, agian tarte
Zan da, tarte handia egin daiteke hor. Ara, bote eskasa eman dio, eta kanpora sakea, pena. Ia urduritasunak zelan gestionatzen dituzten eta konfiantza, Bai. baina bueno, Partidua zeiara da ondino, olako errorak agian gero etorkizunean ordainduko dituzte, baina bueno, momentuz, bina doaz, markagailuan, oraingoz atzean behintzat ezberdintasun handirik ez dago, eta ia favorito izan arren Zaratamoko bikotea, partida horrekatua espero dut nik. Sake luzea Elortzek, oso luzea, eta hormara sartuko da, ezin atutxak. Sake ederra izan. bai, eneko, sake luzea eta gainera azken momentuan paretari itxatzita gelitu da pilota eta, bueno, ezen sake erraza egia esan. Sake bana egin dituzte, bikote bakoitzak tanto amaitu du sakez behin. Ia sakearekin zemin egiten dioten elkarri. Badoa eskerra berriro. Sake luzea berriz, hormara sartuko da. Ondo atera zaio eta nahiko agindu. Aukera dauka hor, hormabikoa. Ongi defentsan, San Anton. Arriskutsua diren ondo, botiboleaz. Eta eman dio pelotari. Eman dio, bai. Piskat urduri ikusten dut aurrean San Anton, ezin jarriz, egia da Elortzek abiadura handiago ematen diola, ia neurria hartzen dion pilotari eta abiadurari. Atzetik ordea bere atzelaria oso ondo hasi dela esango dut. Zabaldu, goleaz defentsan, zabalean luze, eta eraman. Zer arriskutsuak diren eskerrak kantxardian, Zer esango da nire, neko. Eraman, txapagainean, ireki berriz ere eta tanto. Oso arriskutsu dabil Oier Elortz hor kantxa erdian pelota harrapatzen duenean, tanto honetan berak markatu du ritmo guztia. Eta tanto arabaki be bai. Bai, ikusten da, bueno, atzean ez dagoela ezberdintasun handirik eta aurrean egon daitekeela hor partidaren gakoa. Momentuz, Upomendiko bikoteak aurrean egin ditu tanto gehiago eta aurretik doaz, 4 eta 2. Bai, ez badut Elortzek egiten komplikatuko zaio partidua Jurretakoi. Sakea luze berriz ere, ondo aterako zaio. Eskumaz jarri da. Falta markatu du Bernaola atzeko epaileak. Ez dakit nik, zalantzazkoa. Bai, nik zalantza handia ditu bai. Baina, bueno, epailearen hitza Bai, ez dago esterik. ez dago esterik. Tanto pelotatu pare bat izan ditugu. Bai, Upomendik sakez bi, ez, eneko? Horin bigarrena, bai. Bigarrena sakez. Badoa sakera. Oraindik ez dugu eskumaz jotzen ikusi, baina berotzen ikusi dugu eskertea izan arren eskuma polita duela Elortzek. Hau, sakea gora, errestoa gora. Bai, lehen esan duzunaren arira, bai, ikusi dugu berotzen eta, bueno, nahiko itxuraz berotzen nahiko eskuin polita zuen. Ez dakite Jurretako botilleroek aukera izango duten edo ikusiko duten komenigarri partioa gelditzea gauzak horrela segitzen badu. Bai, Oierrek asmatzen jarraitzen badu partia apurtzeko arrizko ikusten dut. Bai, nik esango nuke orain gorriek beste tanto bat egiten badute partidu eten beharra daukatela. Erdiko sakea, ondo eraman du, baina ezin pelotak kendu, Oierri, txokora, eraman, gaizki jotakoa, ez du nahi eta bota txokora, eta tanto. Eta esan bezala, Mikel Berinkuak partidua gelditu du, erritmoa mozteko tartea, eta ia asmatzen duten... Erabaki ona, ni ustez, momentua zen, 7 eta 2 jarri dira gorriak aurretik eta... 6 eta 8ko partiala. Bai, Eta horretarako daude deskantsoak. Erritmoak mozteko, ez bakarrik atxeden hartzeko, eta atxedenetik bueltan berriro hartzen dioten partiduari.
Ze azkeneko tantotan ez du Igor Gillor parte hartzen ikusi eta hori ez da berri ona Jurretakoentzako. Ez Igor txarto da bilelako, baina partida horrekatu nahi badute elortzekin behar dute bai edo bai. Bai, hor atzean, lehen esan dugun moduan atzean nahiko parekatuta dabiltza eta aurrean markatuko da diferentzia partidu honetan. Beraz, ia Jurretako bikoteak atzean apura diferentzia markatzen duen eta aurrean pilota errazago aurkitzen duten. Hainbat datu ekarri ditugu komentatzeko lako tarteetan. 11 bikotek parte hartu dute kadeten ligan, lehenengo mailan. Bikote bat erretiratu da eta semifinaletara, final aurrekotara, aurreko astean jokatu zirenak Upomendi, Markina, Jurreta eta Dimako Txumuluso eta klubak iritsi ziren. Zaratamokoek Markinari zizioten, 22-18 eta Jurretakoek 22-16 Rekalde eta Ola Zabalagari, Dimako bikotea. Sake luzea. Bote luzea egin du, baina ez da iritsi. Sakez mine egiten, Bai, sakez lau badira egindakoak. Eta bueno, apurka Upomendiko bikotea badoa aurrera. 8-2 markagailuan. Bai, Mikelen Bereinkoaren erabakiari kasu eginez Upomendiko pelotarekin jarraitu dute Jurretakoek. Arriskatu dute, nik uste dut arriskatzeko zegoela partidua eta urduritasuna sortzeko Zaratamokoengan, baina sake falta horren ostean errenkadan tanto guztiak egin dituzte Zaratamokoek. Eta ezin konfiantza barik eta urduritzen agian atutxa eramateko sakea zen. Bai, bizake jarraian, eramateko sakeak zinak jarraian bera bota ditu. 9tik badira 5 sakez eta gainera bat sakean falta. Horrela 6 tanto dira pelote hori gabe Zaratamokoen alde. Ja, tantoak ogortuz partidua horrekatu dezaketen. Bai, lehenengo bi tantoak nahiko gogorrak izan dira, baina azkeneko 4 postak oso gutxi peloteatuak edo bakarri pilotaka bat berdera. Bueno, kasu honetan urdinera. Sake luzea eta arriskutsua. Ondo atera zaio eta eskerrez eraman. Ondo ireki dio. Oso adi Gillor, baina jokaldia bota du. Eta kostaka ibili da atzeraka eta tanto. Kostatu zaio atzerak ibiltzea. Oso ondo kubritu du Zabalean. Bai, Zabalera nahiko azkar heldu da, baina gero atzera joateko momentuan kosta zaio. Bai, komeriak. Nakoa bota du, baina erdi-erdian geratu zaio eta ez du San Anton despistaturik harrapatu eta bueno, bizi atera du eskumaz. Normala da, atzelarietan hor aurreko kuadroetan pelota duzunean hori, dejada nahiko gozosaleak izen gara gubiok, bai. Atzelariak baina aurrelari espirituarekin, Beti. Bueno, ia, sakea aprobetxatu dezaketen. Ordoa ibai sakera. Oraingoan euren pilota atera dute. Eta sakea luze. Bai, sake luzea. Erdiko sakea. Eta eskerrez berriro Eta ezin. lehenengo sakean bezala huts. Eta bigarrena sakez. Badira 13 tanto jokatu dira partidu honetan eta sakez 7 egindako. Ja. 7 egindako eta bat huts. 8 sakeak erabakita. Bueno, ia horrekatzen dugun partido. Bada berriro San Anton sakera. Erdi-erdiko sakera berriz ere. Ia peloteoan orain. Osatu du pelota. Asko gelditu da. Eskatu eta atzera. Oso ondo. Elegante. Eskerra bilatzen. Berriro atutxak. Argi dago pelota honekin errazago ekiten dutela Upomendiko aurrelaria eta agian horrela gogortzeko aukera izango dute. Hala ere, Gillor peloteoan eusten. Eta kubritzera ikustera txokora. Ondo eskumaz joden lehenengo pelotazoa. Gora. Gurutzatu eta gora. Urduri.
urdurita konfiantza galduta agian, ia... Bai, tanto polita jolastu du, eduki dituen guztiak edo ez badira izan guztiak, ia guztiak ormara eta atzera, baina hor defenditu behar izan duen momentuan, gora bota du. Bai, segurazki Etxita, pelotak ez? eta pelotak kendu nahian, aurrelariari pelotak kendu nahian altura asko eman nahi izango zion, eta azkenean aurrelari arriskutsu bat duzunean aurrean eramatearekin ez da nahikoa izaten, eta horrek presioa sortzen dizu nahi gabe. Bai, atutxa apur bat etxita ikusi dugu orain, tanto bukaeran, ia buelta ematen badion. Borroka. Borroka. Erdiko sakea. Eta ez da iritsi txapara. Txintxera, ez txintxek esaten duen modua. Seigarren azakez. Eta ez dauka itxura honik Jurretako bikotaren txako. Buru makur ikusten du atutxa. Bai, lehen esan dudan moduan, agian orain bai, komeni zaie tanto egiten badute gorriek partida etetea. Ze badoaz, azkeneko partxala bai izan da lau eta biko, ez da partxala handia izan, baina bueno, apurka badoaz aurrera berriro. Sake derra, luze, ondo aterako zaio, oso ondo errestatu du, erresto bikaina, eta hormara gainera. Eta eskerrez asko kostatzen ari zaio egi horri, bost tantotik hiru izan dira egi horrek eskerra zutxe egin dituenak. Eta bueno, ligan egin zituzten tantoak egin dituzte ja. Bueno. Ia metik aurrera badagoen aukera orekatzeko. Guk partida nahi dugu, partida orekatu. Beti. Hogeita bateko berdinketa gertatzen bada, hobeto. Gu beti hogeita batekoaren alde. Hori. Bado, azakera San Antonio asmatzen du. Ez du aurrelarietako bat ere aire sartzen ikusi, ordoa boleaz, bitu. Hitz egitearren. Eta ondo, eskertia izan eta bolea ondo. Baztertu du pilota. Bai, eta eskerrez berriro ere zinean, konfiantza barik. Seigarrena. Zakigu egi horrek arazoren baduen eskerrez, baina, bueno, partidunetan bentsat oso justu dabil. Kostatzen ari zaio bintza. Ia da adin hauetan ere, hasieran asmatzen ez duzunean konfiantza berreskuratza zaila dela, eta bueno, gazteak dira, eta hori denborarekin ikasteko kontuak dira. Oso gazteak dira, neko. 14 urte. Ondo, eskumaz ondo. Ondo gozatu, Lukenek. Oso gerri-gerrian jo, eta baztertua. Eta denbora Zaratamoko botilleroak eskatu, ondo eskatua, bai. Azkeneko baitu, hurbildu dira eta lau tantora, errenkadan egin dituzte, Jurretako bikoteak, eta, bueno, partia etetea erabaki dute, eta nire ustez eneko esan duen moduan, bai. Erabaki ona. Nik uste badagoela aukera Jurretakoek euren pelotarekin ondo kentzen diote pelota Zaratamoko aurrelariari eta... Bai, atutxa fin dabil. Nahiko pelota kentzen, pelota atzeratzen eta gainera baztertzen. Eta ikusita egi horrek zelan daukan eskerra, hori bilatzen badute partioa ongo da. Konfiantza galduta behintzat bai, eta hori adin hauetan urduritasuna gestionatzea ez da erreza. Segurazki ez dituzte halako final asko jokatu, kamerak inguruan, txapelak hurbil, eta jende mordoska be bai, eta 3-4 tanto faiatzen dituzunean egoerari buelta ematea zaila izaten du, baina bueno. Ez da bileroso Gilloar. Sakea luze. Eta laguntzearren sartu da, ondo aterako zitzaion eskerrera, baina beste bat sakez. Pelota berena bazen aire sartzeko, baztertuko zen pilota, baina zainbeste nik ustut botea emanda gero esker paretan ikutuko zuela pilotak eta bueno, nahiko garbi aterako zela, baina bueno, sartzea erabaki du eta utxa. Eta ematen zuen partidan portuko zela, baina erdira nahiko orekatuta iristen ari dira, Hor daude, 3 tantutara daude Jurretako... Eta beste huts bat, sakez laugarrena San Antonek, eta hori ere eramateko sakea, baina bueno.
Erraza da emetik esatea, Gero Bai. bertan egon behar da, final bat jokatzen, Eta finaletara iristea ez da erraza izaten, eta gero maila ematea, bai. are zailago. Bada, sakera berri izan Anton. Sakean falta egin duenetik oso sake onak egiten ari da. Ondo, eraman. Aurretik, San Antonek kosta zaio egin du. berriro ipintzea. Bai, baina nahikoa Bote egin du, txarra eta behintzat. behintzat atera. Eskua asko ikutzen, ez dakiz zer izango duen, Igil horrek. Ondo atera du orain ezkerrez. Eraman eta Ormarantza ez da sartu. Hirutik, gantxoz. Hor ez dira guztiz ondo elkar ulertu Jurretakoak, baina ondo atera du oraingoan Lukenek. Pizka gehiago soldatu dio hor. Egil horrek gainera baztertu, ondo atera. Eskumaz, laugarren pelotazoa. Oierrek. Labur, Tanto luzea. ondo atera eta baztertu, oso ondo baztertzen du eskerrez. Eta hor da arriskutsua Oier. Bizi luze, oso bizi. Eraman, Zortzigarren eta kuadratu nahikoa. Eraman. Ederra Zabalera, eta ezin Eraman. Asko kostatzen ari zaio aurrean mugitzea, eta ikusten dugu Igilorra aukera duenean ez duela zalantzarik eta jokalia botatzen duela. Bai. Badoa armaietara, Ez dakit nik arazoren bat duen eskuman. Tanto honetan nahikotan ikusi dugu hor eskumako eskua ikutzen. atentzio ditu dio epaiak, armaietara joan delako denborarik eskatu gabe, eta azkenean denbora eskatu dute. Baina bai, takoen poltsartu. Bai. Bai. Ia, Ez dakit. Mokoa eskutan, agian takoak ez ditu ondo itxatxita, eta izerdiagatik. izerdea, eta final egunean, olakoak, urduri, Izerdia pare eta bat gehiago. faio txarrak, bai. Ez da bileroso, baina bueno, nortasuna erakutsi, aukera duenean gainera Zabalera jokaldia, ez da erraza izaten, eta gustatzen zaizkit olako pelotaria. Bai, partiaren sama berak eramaten. Nahiko erraz, nik uste. Ezkerrez hartzen duenean, min handia egiten du. Gero baina San Anton ez dabil oso eroso hor aurrean, eta bueno, min egiten ari da. Eta partida dago. 12 eta 9 hamarka joan. Ez dakit zenbateko aldea izan duten, baina 9 eta 2 edo 8 eta 2... 7 eta 2 joan dira, eta gero 11 eta 4, uste dut. Zazpi tantoko aldea lortu dute behintzat, baina partida horregatu da. Orain berriro Oierren lortzakean. Eta ia aprobetxatzen duen. Segurazki pilota hau ere gelditu da pizkat eta hola gure guantzako komeni. Sakea luze, ondo aterako da hormatik, baina ze efektu harrero ateratzen den Bai, eskerrez. eskertien sakea, hanketara Eta oso tanto bizi. Hanketara jolastu dio eta ezin. Oso Esker bizi. bizia du, Elortzek. Bai, hor alboko posturan oso arriskutsua da, txokora bota esake, luze Claro. hormatik. Hori gertatzen da eskerren kasuan, pilota nahiko izkutatzen dutela postura horretan, eta bueno, edozein jokaldi egin daiteke. Gainera, ikusten zaio denetariko jokaldiak botatzen dituela. Ikusi dugu Zabalera luze, hanketara, hormabikoa, hormatik Denetarik, bai. ikusi luze denetarik. Eta horrek azkenean kontrarioari ere sekulako zalantzak sortzen dizkio. Sake hori Sake arriskutsua, ona, sake oso ona eta Eraman, mutxo. Bai, Txapa gainean, eta berriro luze. Airez doa, ezin. oso azpitik hartu bolea hori Luken atutxak. Resto bikaina. Bai, eramateko oso sake zaila zen, esker paretan itxatxi da pilota hori. Horrez, eskertiek egite duten efekto hori baliatuz, pelota barrura sartu da, eta nahikoa egin du eramatarekin. Burrengo pilotaka da bizi, eta oso gaizki jarri da, atutxa, baina bueno. Zaila zen atzeraka Bai, joatea ere. dudatan ibili da, eta azkenean Beste abiadura bat dauka Elortzek. ikusten zaio.
sakea luze eta Ormarantza berriz ere. Bildurgarria. Eta Tanto. oso zaila zen, eramateko oso zaila. Baditu 7 sake eginak, baina hau benetan zitala izan da. Ikusten da kategoria honetan oraindik adin honetan aurrelariak ez daudela oso ohituta sakeak airez egitera eta hori esaten ari zaio atzelaria, botileroari, baina bueno, hori igual Dauka konfiantza handirik agian. bai, eta ez dakite komenigarriena den hain publikoki keinu horiek egitea, baina bueno, animatu behar da, gauzak eskatu, baina igual guztien aurrean holako keinu hain argiak egitea, sakea luze. Oso luze eta baztertu gainera, ederra sake. Airez ere sartzeko oso zaila zen, oso luze joan da, elkarri begira, baina oso sake ona izan da, bai, oso oitik Goitik eta... joan dako sakea, botea ia 7. arrastoan eta eskerparetari itxakita berriz. Eta sake 8. Bueno, baditugu 12 tanto sakez, 25 tantotatik. Eta bueno, sakearekin min egiten, Zaratamoko bikotea. Bai. Eta berriro ere partiduko tarterik handiena, erraz. Kostatu zaie partidua berdintza, baina oso erraz Zaratamoko bikotea aurrera. Airez, eta zergatik ez da sartu agian konfiantzarik ez, pizkat txiki du gainera pelota, katiatu zaio. San Antoni. Sartzeko pilota zen, egia bai, esan, bai. 3 sake nahiko berdintxo egin ditu Elorzek eta hori atzelariaren eskuetan jausten bazen berriro komeirako ikiko zituen errestatzeko. Ondo sartu da, baina bueno, ezin izan du onera eraman. Zenbat kostatu zaien Jurretakoei partiduan sartzea, 2 tantora hurbildu dira. Irritan gainera. Bai, baina orain berriro ere, orain 8 tantoko aldea, ez da berdina 8 tantoko aldea partidua hasieran eta bukaeran. Zaratamokoek txapela agertu. Motibatuta. Bai, eta gainera erraztasunez lortu dute diferentzia markatzea. Bai, gainera San Anton estabil jokoan sartzen. Eta jokoan sartzen denean bai kostatzen zaio apur bat. Eta ia tantoren bat gehiago ikusten dugun eta partidua dagoen. Lehen esan bezala, ez? 21eko berdinketa nahi dugu. Badoa sakera, Elorz. Berriro Ormara, ondo aterako zaio, baina ezin. Eta sakez tarte handia, Esmatzen ari da, ondo sakatzen ari dela, baina... Nahiko fresko dago gainera kolpez. Esango Tiratu nuke, egiten dio. konfiantza barik daudela errestuan batez ere pilota honekin hola burukoak, Luken eta Ibai. Eta zaila da, lehen esan bezala adina guetan batez ere egoera hori buelta matea. Baina bueno, 22 arte ezer ez da bukatu eta dozer gerta daiteke. Sakea luze, oso sake ona. Eraman. Nahikoa. Eskumaz kantxardian, ondo moztu. Ederki eskerrez, postura oso onak ditu Lukenek atutxak. Bai, elegante jotzen dio pilotari. Gerri-gerrian jotzen du beti, eta ondo laguntzen du gorputzaz. Ondo Gilor bere pilotarekin hobeto dabil, erosoago. Ondo, eta Ormara, atzetik aurrera, ondo bilatu du, baztertu, eta tanto. Oso ondo jokatu tanto honetan Igor Gilorrek. Bai, aspaldi ez genuela ikusten hor tantoan pilotakak ematen, eta bueno, tanto honetan ikusi dugu zelan badituen bere baiak, ez? Kantxa erdian hartu pilota eta baztertu. Ia aukera duten Jurretakoek berriro sake hartzeko eta euren pilotarekin mina egiteko, baina badirudi txapela Zaratamorantza doala. Oso ondo sakatzen du eskertia izateko. Zaila izaten da eskerti sakatzaileak topatzailea. Oso ondo eskerrez, zabalera. Konfiantza du eskumaz Elorzek, oso ondo moztu.
Berriro eskumaren bila, Sake- bote txarra egin dio, bote txarra. ia San Antonek ordu aukera dominatzeko behintzat. Oso ondo luze, baztertu gainera, eraman, utxo. Ondo luze luken, ez du baztertu, eta horregatik ezu. Eskumaz oso erraz, pilota honekin oso erosoa bile, Igor. Arro. Eskatu, tatxetik aurrera, baztertu ez, baina aurlariari kendu. Zelariari laguntzera oier, eta erraz, baztertu gainera. Eta hor da arriskutsua, ia zer egiten duen, zabaldu, hanketara, eta ez dute elkarru lertu, baina oso ondo egiten dut jokaldi hori. Bai, gainera ikusita atutxa hor eskerparetan zegoela, nik esango nuke zela helduko. Hori agian, bai, konfiantza falta, haien artean hori egin behar zuten, aurrelaria Agindu ordua dio, eta nibia, bai. Agindu dio, baina ikustu dute airez joateko zela ez du aukera ondo ikusi. Atutxa eskuari heltzen ikusten dugu emetik, ez dakit. Beste sakez zital bat, hori hor marantza doa. Mucho! Ez da heldu, nahiko agindu ala ere. Eta partida guztiz apurtu da 12 aurrera, Bai. Sakez, zenbagarrena ja. Orain zenbatuko ditut, baina Ibairen faioarekin eta Oierren sakeekin, bat, lau, bai, 12 sakearen bidez lortu dituzte Zaratamokoko orain arte. Bado azken sakea. Armaiak txaloka, pasarik ez bada behintzat, azkenekoa izango da. Ez da pasarik. Ondo aterako zaio, baina bera egin du pelotak, nahiko egin du, eskerrez. Eta bote txarra egin dio. Eta bueno, azkeneko aukera bat izango dute euren sakearekin jorretakoek. Ez dute pelota berri batekin probatuko, orain arte erabili dutenarekin jokatuko dute azkeneko aukera hau eta... Pilota biziena, ez? Zaratamok atera duena hasieran, ez? Bai, baina hau orain atera dutena jurretakoena da. Sakera San Anton. Ia, emozio pizkat ematen diogun partiduari. Erditik sakea. Oso ondo. Erraz. Erraz, bai. Eskumaz erraz gozatzen dut. Ona. Luze, eta zazpit erditik. Txapa gainean, ia San Anton, atera. Gantxo zirutik, indartxu. Luze gainera. Asko behartu du San Anton eta orain aukera berak. Oso ondo zabalera eta tanto. Tanto erra jokatu Oierrek, berak markatu du partidaren nondik itorakoa. Bai, argi ikusi da partidoko batez ere erdialdetik aurrera berak agindu duela, min handia egin duela eskerrarekin, zabalean, txokoan, sakez, frontoiko dozen txokotan egin du mina. Bai, zabalean mozten batez ere, eta gero tarteak ondo sortu ditu kantxan, gero erasotzeko aukera izatean. Eta bueno, ia aukera dugun bi txapeldunetako bat ona ekartzeko eta pare bat galdera botatzeko. Bueno, hemen dugu txapelduna, aurrelari txapelduna, Elorz, Zanatamotik. Zeran ikusi duzu zure burua final honetan? Ondo, bai. Erraz ikusi naz eta probatxatu dut. Konfiantza zibilzarete, ez? Apur bat hasieran, bueno, nahiko parekatuta, baina 11. tantotik aurrera, sake oso ondo ibilzara, eskerrez gozatzen, zabalera. Bai. Lehengo nervioak eta dana, eta gero, bueno, solta egin gara eta irabazi dugu. Bai, gainera adin hauetan normala da, ez? Kaete mailan hainbeste jende etortzea frontoira, telebista, ez?
ez gaude akustumbrauta. Ez gaude akustumbraute. Bueno, eta zer, orain ospatxera edo zein gozue gero? Bai, bueno, lagunegaz da. Bueno, hemen daukagu atzelari txapelduna. Egilor, zelan ikusuzu aurko partida? Bueno, hasieran hasi gara apurret hotz edo ni egitzen ez hasinez apurret hotz da nervioso eta holan da, bueno, da gero hasinez amaieran apurret berotan da ondo. Bai, bueno, komentatu dugu, ia eskerrarekin arazoren bat izan duzun, apur bat konfiantza barik hasieran, gero eskumagaz ondo ibili zara, pelotari eman diozu, eta ia eskerrarekin ze urduritasuna edo ze gertatu da hor. Bai, eskerragaz ganea bingo egunetan da gukin egonaz eskerra ukin txartu da, gero eskoiagaz bibilinez txartu da, aukin otenez txapea deko eta hobeto, bai. Txaparekin jolaztuzu? Ze eskuetarako arazorik edo orokorrean txapelketa guztian jolastu duzu txaparekin? Ez, ezkeneko bi astetan egonaz eskubieta ditxartu da horregaitik, bai. Bueno, orain txapelaz gozatu eta ia jarretzen badugun zutaz gozatzen. Eskerrik asko.
Bueno, hemen gara bueltan. Juvenilak Bizkaiko finaletako gazteak berotzen. Eta berotzen ari diren espektakuloa, partiduen ematen badute, asko gozatuko dugu hurrengo partiduan. Ba bai, zelako pilotakadak, zelako gantxo bat, denetarik ikusten ari gara hemen, eta soilik da beroketa. Pelota biziak. Bai, pria daukate. Esango nuke, Zornotzakoen pelota bat punpakoa dela, nahiko exigenteak izaten dira pelota horiek. Eta pelotarien aurkezpen txiki bat egingo dugu, Lezamatik, ligan lehenengo geratu direnak, Adrian Uriarte Gordon, Iker Gordonen lehengusua, balista profesionala, eta pelota eskuz bai, trinketista, graunean txapeldun, Juan golean ere aritu izan dena Iker, eta hemen dugu bere lehengusua Adrian. Palmeres ederra. Bai, lehenengo urteko juvenila, iaz kadetetan buruz-buru Bizkaiko txapeldun, eta bere bikote Jokin Barandika, Lezamako klubetik jokatzera bi mutilak. Esango nuke erratzen ez banaiz Jokin Barandika laukiztarra dela, baina Ortuellako klubean aritutakoa. Eta aurten Lezamatik konpetitzen, esan bezala ligako lehenengo geratu dira. Eta aurkari Zornotzako klubetik, aurretik Sanuritarra, beste Sanuritar bat final honetan bebai, Bingen behitia, hau lehenengo urteko mutila. Oso aurrelari arriskutsua, teknikoki airez oso ona dena. Hemen daukagu epaia Guralban oiuka, hispanos. Eta atzetik Urko Buion, bigarren urteko atzelari fina, langilea, kolpe oso luza duena, bi esku elegante. Eta partida oso erakargarria daukagu ikusteko, eta maila altukoa segurazki. Bai, lehen esan duzunaren arira, Zeanuriko bi pilotari daudela kaeteko finalean eta juveniletako finalean. Nik lagun bat daukat, Zeanurin baserria duela, frontoi parean justo, eta espektakulo bada zelan astebururo ikusten ditugun umeak, neskak, bai mutilak, astebururo ordu guztietan frontoia jolasten, nik uste nahiko kantera arrobi osona dutela, eta azkenean herri txikia izan da, zeo beto egin, pilota jolastu. Afizio ederra sortzen ari dira Zeanurin, eta ikusten ari da zelan pelotariak heltzen ari den finaletara. Hemen duke harrituko reboter emat ikusiko bagenu partidu honetan, Frontoi luzea da, eneko, Jokin Barandika eskertia, atzelaria, eta ikusiko dugu. Pare bat datu botatzeko, komentatu nahiko nuke eta gogora ekarri Kepa Arroita-Jauregi. Komentatu dute oraintxe bertan Iker Gordon, Kepa bere entrenatzaile izan zen trinketean, hemen Iurretarra zen bera, eta bere izena du pilotalekuak. 2008ko maiatzean zendu zen Kepa, eta Bizkaiko pilotan trinketean eta pilota munduan oro har pertsona oso garrantzitsua. Urko Buionen entrenatzaile izan dena, besteak beste, eta beti pelotan lanean ibili zen gizona, eta posiko ongo zen bera hemen frontoia holan ikusita. Gure entrenatzaile ere izan zen. Gure entrenatzaile izan zen trinketean, graunean. Gogoratzen nahi zelan joan ginen Nafarroara, Mendillorri trinketera, hor jolastera berarekin, Mañarira joan ginen bere bila, Mañarin bizi zelako, eta hori. Egurra jasotzera, Mendillorrira. Nafarrek asko jolaste dute, jokatzen zuten eta jolastuko dute segurenik etorkizunan bai. Zelako egurra eman ziguten. Botillero lanetan hemen ditugu Lezamatik Ander Kastresana. Tipo sojatorra. Bai, pilota munduan gure zonaldean, Uribe Kostan, Bizkaian behintzat nahiko ezaguna. Bai, lan handia egiten ari da Lezamako klubean, talde oso polita sortu duan, federatuetan entrenamendu talde oso polita sortu, eta bestetik Zornotzakoekin, bera Sanuriko klubeko entrenatzaile izan arren Mikel Estrada, Mikel izenez, erratzen ez banaiz. Pelota munduan oso hartuta dagoen mutila, eta kirolean orokorrean, eta euren mutilak laguntzeko eta animatzeko prest. Bai, lehen esan aipatuzu Ander Kastresana, eta hori oso langile bidela Lezamako pilota eskolan. Eta lan horrek frutuak eman zituen duela pare bat urte, edo
herri arteko irabazi zutenean. Azkeneko bi herri artekotan finalera iritsi dira eta duela 2 urtekoa irabazi, askoa galdu, Markinaren kontra, baina bai, oso lan handia egiten ari da. Azkeneko urtetan bilakaera ona izan du Lezamako klubak eta postekoa. Hor ikuste ditu aurkezpenak, gorriz ditu Lezamakoak, ligan irabazi zutelako, baina duela 3-4 aste, Lezamako txapelketa garrantzitsuan, Beitia eta Buionek Adrian Uriarte eta Aingeru Bernaolari irabazi zieten. Aingeru Bernaola senior mailako, sub-22 mailako atzelari honenetakoa da Bizkaian, oraintxe bertan, eta ikusiko da. Niretzako agian Lagun Honakoko Zornotzako bikotea favorito da, baina oso partido estua espero dut eta landua. Eta Sakea urdin, Zornotzakoen alde. Orain aipatu duzula favorito direla, sakearekin agian areta gehiago, ez? Esango nuke, bi aurrelariak lehenengo urtekoak ditugu eta bi atzelariak bigarren urtekoak. 2005ko eta 2006ko mutilak dira, oso gazteak. Eta euren maila ematen badute oso gazteak eta fisiko polita, zelako... finak, indartuak. Bi aurrelariak konparatuz, esango nuke nahiko ezberdinak direla, teknikoki oso onak biak, baina Bingen Beitia, Zornotzako aurrelaria, oso beroa, aurrera erasokorra, eta Adrianek ere badu hori egiteko doaia, baina langileagoa dela esan nuke, hotzagoa. Eta ikusiko du hauek ere zelan gestionatzen dituzten urduritasunak, partidu hasiera. Bai, Uriartek esker polita du, airez, eta ikusiko dugu zer egiteko gaiden parte honetan. Badoan lehen mosakera Bingen Beitia. Lauan pumpa, eta sakea luze. Pasatik hurbil, gutxigatik. Zelako sakea. Eraman, eta nahiko egin. Bizi, atzera, zazpitik, eraman ezkerrez, Jokinek. Sotamanoz ez du gozatu, oso ondo bildu, bolea, erasokor. Lehenago ez ere esan du. Eta oraingoz, Buionek ez du pelotaka dirijo. Tanto agorri. Bai, hanketara jokatu dio goleaz eta esango nuke... Zelako ziba, ez? Lehenengo tanto honetan. Bai, oso bizia tantoak, esango nuke komeni zaiela Zornotzakoi Buion jokoan sartzea eta gero Bingenek Buionek nik uste aukerak sortuko dizkiolako. Baina Bingenen izaera hori da, beti aurreraka, beti erasokor eta horrela ere partidu atera dezakete, baina aurrean bi pilotari gogor dituzte, ikusi du Jokin defentsan ondo aritu dela eta Adrian ez dago bakaz. Aukera duenean, erasora pasako da. Batez ere, bolea sartu duenen bi pilotaka horrek, guztiarekin eman dio, txokoan, eta min handia egin du. Pilota marroizka, Lezamarrena. Korrikaldi laburra, lauan pumpa, eta sake laburra, Adrianek. Azpitik erraz. Hori dauka Buionek, palanka handia du, eta biziegi jo ezarren erraz luzatzen du pelota. Gora joan zegi, oso erraz hartzen du altura, apurtzera joan da, eta bita utzeko markagailuan. Elkar animatzen Lezamako bikote asko guztien zaizkita gauza horiek. Bai. Pelota horrek frontixean joko galdu. Luzen mogu zen, Bai. Jode. Eta soltatu dio, Nahikoa eman dio. Isiltasuna hemen, Kepa arroita jaure du frontoian. Frontoia jendez lepo daukagu. Bai, armaiak beteta. Zutuni dago jendea bai. Oso bizi doa sakera, Adrian. Erdiko sakera baina asko irten da. Eraman Buionek. Luze Adrian, langilea da Adrian. Labur geratu zaio pizkat. Hor marantza. Eta... beste huts bat. Bai, hor... ez dakite atxilariak... Agindu dio. Bai, sartzeko agindu dio. Ezen arraza, toki txarrera joan zaio. Bai. Nik uste dut gorriek gutxi oparitzeko partidua dela eta gorrien bikotea da non
eurek partidua ez duten galdu. Bai, nik ikusi dut hor beitea ematera joan dela, eta agian hor defentsa lanetan gehiago egon behar da, ematera zoazenean... Azpiazpitik saka berriro, osoitzua, zazpian baztertu eta danto, eta lau eta huts. Ondo sakatzen ari da Uriarte. Bai, sake bizia. Oso ondo egiten du sakaren botea, zezaila den sake honak egiten. Bai, ikusi behitu, pasan azten egon nintzen Zaramagako elite txapelketa ikusten, eta Alberdi, Tolosako pelotari batek, bit erdian ateratzen zuen. Hau da horreraka, irutik ateratzen. Eta bosgarrena, eta ezer askorik egin gabe bost eta hutsekoa, Buion estradari begira eta denbora eskatuko dute. Berandu baino lehen. Presaka zornotxan. Bai, oso ondo eskatutako etena, baina zuk esan duzuna nahiko presaka, eta beste martxa sartu behar diote partidari, galdu nahi ez baldin badute. Oraindik goiz da, baina, bueno, ikuste dute bikote gogorra izango dela Lezamakoa, gero buelta emateko. Tartean diateratzen badute hasieran, badu askantxara, Ander Kastresanak ez du bere mutiak esertzerik nahi, erritmoa galdu ez dezaten, eta... Oso kontzentratuta ikusten ditugu, biak. Bai. Juveniletako txapelketa honetan, Bizkaikoan, gazteen txapelketa honetan, lehenengo mailakoan. Lau bikote gaiendu dira besteen gainetik, bueno, 3 esango nuke. Lagun honenekekoa, bueno, finalean ditugun biak, eta huetaz aparte, Markinako Egurrola eta Kalbo. Egurrola bigarren mailako, bueno, zintakit kadetean, eta juveniletan ibili da jokatzen. Zalantza dut, badiet esango nuke. Oso etorkizun handiko bikotea, Egurrola eta Kalbo. Markinako arrobia ez dugu hor deskubrituko. Azkeneko urteetan Bizkaiko herriartekoan ia urtero finaletan eta semifinaletan urtero topatzen ditugu. Eta bestaldetik beste semifinala Lezamak Jurretari basizion 22 Bikandi Alvarez Jurretako bikote. Sake laburra eta sotan manos berriz eta huts. 6 eta huts. Bai, agian hasiera honetan apur bat prezipitatzen ari direla, Bai, presak. eta gini. Naiz eta sake zitala izan nahian, bueno, pelotakaren bat atzelaria ustea. Baina sake pozoitzua, ongi sartuta, aukera atzelariarentzako, hor da Jokin. Hormarantza, ez da, ondo Buion. Badirudi mugitzeko ez dela pelota erraza. Oso ondo Buion atzetik, pelotari luzea da. Beste eskerti bat, jaialdian eta atzetik. Oso elegante Buion. Askotan ikusiko dugu Adrian 5 ingurura jeizten atzelaria laguntzeko. Labur eratu zaio, ondo moztua eta Buion iritsi. Oso ondo kubritzen du mutilore. Gantxoa, eraman eta bildu gainera. Luze oraingo. Buionek eskerrez, eraman eta kendu. Baztertu gainera. Ordu aukera dominatzen azteko. Ez du gozatu. Jokin oso ondo, Bai, tanto honetan batez ere laurak, Bai. Nik uste dute, Zornotzako kolako tanto bat asko eskertuko dutela. Bai. Tanto egin ezarren, izerdia bota eta Luze Adrianek Erritmoa. 8 erditik Buionek eraman. Eta kendu gainera. Sartzeko keinu egin du Bingenek, dauka sartzeko gogoa. Honek ezin du aguantatu denbora asko jokatu barik, Ikusten zaio gogoa duela sartzeko gantxoa. Efektorekin barruraka kontraerasoan, eraman. Bingenek eta Luze Jokinek. Tanto polita, neko. Bai. Ara, eta hutsa. Halako hutsa asko ez ditu egiten Urkok. Eta 7 eta huts. Tanto gogorra eta... Eramateko pilota zen, ba. Tanto luzea izan da, pilotatua. Baina azkenean hutsa, Buionek. Eskutatik kendu dio Buionek pilota Adriani. Ez du itxaron Adrianek pilota bateka.
Asko gustatzen zaio Buioni bere denbora hartzea, asko konzentratzea. Ondo ezagutzen dut, iazko maiatzean trinketan grauniko txapeldun geratu zen. Hori izan nuen Abadiñon astero entrenatzen eta txapela atera zuen Jurretako koldo bikandirekin batera. Binaka txapeldun geratu ziren eta finalean lesionatu zen Urko. 3. tantotik aurrera eskerrez jokatu zuen eta koldok atera zuen partidua ia bakarrik. Baina txapelketa bikaina eginez. Sakea oso bizia, asko atera da lurretik eta ezin eraman eta 8 eta huts. Bai, partidu nahiko orekatua espero genuen, baina Lezamako bikotea 6. martxa sartu dago eta aurrera doaz. Eta sakez 3 edo 4 badira behintzat, Bai, Bi huts egin ditu Bingenek, beste 2 behintzat Urkok eta 8 eta huts, eta Adrian min egiten sartzen den bakoitzean. Badoa sakera, Lezamako gaztea. Azpitik ateratzen denak sotamano ederra Bingen beitiak. Eta zazpiter dira eta baztertu. Ordu aukera Buionek. Luze. Dominatzen hasi behar du, eta gora, lehenengo hutsa, Koldoren lehenengo hutsa. Bueno, tentsioa nabari da armaietan be bai. Hemen ditugu jarraitzaileak Zornotzako jarraitzaileak hemen parean. Bai, ez entxalo egiteko tanto onena, baina bueno. Bueno, badakigu Ulergarria, finala da. hori da. Emozioak Miribian domekan ikusi genituen horrelako nahikotxo. Bueno, guretzat ez dira oso atseginak, baina bueno. Beti esan dugut, ez? Bai. Eta futbolero asko, armaietan. Hori atxarrena. Ni oso futbolera naiz, baina pilota zalea be bai. Eta horrelako jarrerak ez ditu onartzen frontoian. Badia sakea aprobetxatzen duten, euren pelota atera dutela esango nuke Bingenek eta Urkok. Badoa sakera baitia. Luz sakea gurutzatua. Sake ona da eskertiaren txako hori. Hormatik erraz ateratzen zaionean. Amago ona. Pelota honek pisu handiagoa duela ematen du, Ondo atxeraka. Erraz atera da hortik, Ez dakit, Sarata oso gorra egiten du. Mugitzeko pelota zaila, dirudi. Bai oso Pumparena, siku, ez? bai, pumparena dela esango nuke, Sarata hori. Eta eskuan be bai zelan egiten duen Sarata hori. Bai, baina baztertu, eskerretik eskerrera oso ondo koldo. Osea, Jokin. Eta hor Adrianek ere min egin dezake, Oso gerri-gerrian jotzen du beti. Itxo. Eraman Buionek, 8tik. Moztu bien tartera ederto, eta tanto, oso ondo Adrian. Oso praktikoa da Adrian gainera. Badaki lan egiten, bien tartera mozten. Zirrista ederra jo du. Bai, egia esan zirrista polita. Eta pelota berdinarekin jarraituko dute. Oso kontzentratuta ikusten dut Lezamako bikotea. Eta Adrian Uriarte ezin du itxaron ateratzera. Beti hor bueltak ematen. Bai. Gogotxo dago. Zut pelota berdina edo ez dakit aldatu duten. Harrituko ninduke berdinarekin jarraitu badute. Ez, nik uste dut aldatu dutela, ezta? Bai. Soinua ez da berdina. Beitu berriro, bosteraino, bueno, berandu zebilen eta ondo eskatu du Jokinek. Eskerretik, eskerrera ondo jotzen duen, Bai, hori eskerrentzako oso zaila da. Ez delako postura naturalena, baina oso ondo. Ordu aukera gantxoan, ez du gurutzatu. Ondo Bingen. Eskatu eta ondo luzatu Urkok. Mandio. Gainera baztertu. Lasaitasuna eskatzen dio atzetik Urkok, Bingeni. Baina partioaren norabidea aldatu behar dute, ez dakit nola. Oso gogor dago Lezamako bikote. 8 erditik Jokin, erraz. Oso orduriak dira horrela biak. Gantxoa, ondo irekia, baina defentsan ondo Adrian. Moztu. Bolea. Ez da eramatera joan. Soltatu nahi izan dio eta utxe egin du Jokinek. Bai, ematera joan da, ez dakit Zabalean jokaldea egin nahi bat zuen, baina ematera joan da eta utxe galanta egin du. Baina, bueno, behintzat ja tanto luzeagoak ikusten ari gara eta ia... Ez
dakit zenbagarren pelota izango den, ez dakit denbora guztian berdinarekin ari diren jokatzen euren sakea Zornotzarrak, baina oraingoz euren sakearekin eta pilotarekin ez dute tantorik egin, ia lehenengoa lortzen duten. Bada sakera bingen. Lauan pumpa. Sakea oso luze, ez dakit pasa izango den, bai. Pasa. Hemen profesionaletan ez bezala pasa egiterakoan bigarren sakearen aukera badago. Ez dakit nik eneko noiz arte jarretuko duten Aragonekin. Zu zer dituzu? Bueno, nik ez dut uste profesionalik ezeren eredu izan behar dutenik, pilota aficionatuak eta gazten pilotak euren bidea jarraitu behar du, eta nik ez dut txartu ikuste. Badoa sakera berriro bingen. Ez dut Turkok eskatu dio azpitik ateratzeko, oso luze, ala ere. Arriskatu egin da, Eraman Jokinek, eskerretik luze bingen. Doaiak dituela ikusten zaio bingeni, Bizia da, postura honak, defentsa bikaina Adrianek. Eta sartzeko beldurrik ez. Ondo, moztu, eta buionek luze. Hormatik hormara berriro. Zabaletik oso ondo gurutzatu, oso ondo defendatzen dute be horrelariek. Gurutzatu eta eraman, zaila zen. Aukera bingenek, bizi-bizi, erdira. Eraman Jokinek, bila doa, pasatzen utzi, hor gaiendu behar du Urkok. Ederra pilotaka da, bederatzitik. Itxo. Eraman. Maitzeko aukera, txapa gainean, eraman. Hormabikoa, eraman ere. Hor badu aukera, txoko gainakoa. Jokaldia botatzen hasia berriro. Keinu arraro bat Adrianek animatu bikotea. Ez galdetu ja zergatik bota duen dejada. Besoak zabalduz eta ez du txartu egin. Bueno, bota du, justo heldu da, iala biziko dejada bota du. Gainera... Listo. Beiti hau zute, kantxardean zegoen apur bat nora ezean eta bai. Dejada botatzeko pilotaka zen. Tanto ona jokatu dute Zornotzarrek. Baba sakera bingen. Urkoren tanto ona izan da. Hor gaientzen bada, aukera gehiago izango dituzte. Sakea luze, erraz sakatzen du. Baina erraz Jokinek. Moztu ederra, zirrizta. Pasatzen utzi. Luze eta hormara Urkok gehienetan, Gantxoa. Aukera ederra zen Urkorentzako eta orain komeriak. Ditu da hor pilota. Bai. Bila joatekoa zuen, baina askotan ikusiko dugu Adrian partidua gogortzen, Eskerrez lautik. Bitu, honek bingenek beti jokaldia bota nahi du, Zalantza izan du Urkok airez joan edo ez, atxerak egin eta eraman, nahikoa egin du. Bien tartera moztu, errazatera bingenek. Ia Jokin. Oso ondo. Luze. Erraz Urko. Jokin oso ondo dabil, Atxelari eskerti askoz dira ikusten, oraindik ez dugu eskumaz, bere eskuma ikusi. Txapa gainean, oso ondo sartu dio berria bingenek, eta atxera asko behartu Jokin eta eraman. Nahikoa, bila doa, bolea loratua, zaio eskuan ondo sartu, eta lanera berriz Adrian. Spiter ditik. Tanto luzea. Seira. Eskerra bilatuz, espastartuko zaio. Arro eraman du. Ez da bolea erraza izan, hankageldian jo du. Sotamanos eskerrez, hormatik hormara. Gantxoa irutik, txarto jo, eta tanto. Txamarra jo du. Bai, zoriz egindako tantoa. Baina, bueno, hame hau pilota da, eta berdin balio dute. Bai. Aipatzekoa da, edo, bueno, kuriosidade gisa, ez daude atxelari eskerti asko, eta Jokinen lehengusua, Iker Bilbao, armaietan duguna, laukizkoa be bai,
eskerti, beste atzelari eskerti da. Ni bezala. Zu bezala, bai, egia. Kalidade. Oso zaila da, nik uste. Sake laburra, sotamanoz erraz. Zelako sotamano jo duen zazpiter dira. Dominatzen hasiko dira tantoa errestotik. Ordu Urkok. 13 markagailuan, zelako hutsa. Zenutxo egitekoa. Partida gogortzen Bai, doa, partida gogortzen da. tantoak pilotatuak izaten ari dira azkenak. Eta, bueno, Estradak eskatu die, apur bat ia ze... Esketaldia, ez dakit. Zo zerra hildatu nahi dute, ez dakit zer esango ziren Mikelek. Fin dago, Mikel. Bai, Serio. serio egoteko partida da. Eta Kastre elegante. Bere mutiak atzetik doaz eta, bueno, Kastre elegante, beti elegante Kastre. beti. Oso ondo. Oda, sakera bingo. Aire zerrestatuko du Adrianek, Nahikoa. nahiko egin du. Buion entzako ederra, eman dio galanta. Ia zazpian bote, baztertu gainera eta mutxo. Oh, zerako restoa. Beste bat, errebotera, ez du gozatu laguntzeko. Erdi bultzaka, bolea hori. Bai, Buionek Luze. altxikia eskatu du. Eskatu du? Askatu ez, baina keinu bat egin du. Keinu arraroa, Bai. Gantzoa, ez da gurutzatzen, ormabikoa, Gurpila? gurpila sartu dio, Ez du ondo sartu eskoan, baina gurpila handia eman dio eta tanto. Bai, ez du asko zabaleratu hor ormabikoa, baina, bueno, gurpila apurtxu bat eman dio eta nahikoa egin du tanta egiteko. Eta tanto dominatuta zuten Zornotzarrek, Lanerdietan, lezama, ja. bai, ez dute asmatu eta ez genuen alako tarterik espero markagailuan. Eta berriz ere sakera Adrian. Aprobetxatu behar dute sakea Zornotzarrek, bestela sakea luze. Erraz Buion gora, baina goiko txapan jo du. Hamabi eta lau. Ikaragarria izan da. Pena. Denbora eskatu du Miguel Estradak berriz. Ondo eskatua. Pena ez garela ikusten, izango nuke euren maila ez direla ematen Zornotzarrak. Ez dira posik egongo orain artekoarekin behintzat. Oso urduri ari dira pilotari guztiak, nik esan, kontzentratu da, baina urduri. Ben ikusten dugu armaietan ja Lemoako afizioa. Bai, hemen daukago Finalean, Mikel Aurrekotxea, Mikel Aurreko, Ireber Eraña, Eraña, bai. Etxebarria nagusia, Lehengoa. Andre Elezkano, bai. Bai. Daniel Elezkanoren anaia. Manol Arrese, pelotari handiak, aficionatu handiak, posik daude armaietan. Lemoa jokatuko du maila bereziko finala nagusitan. Aitor Etxebarria, afizionatutan izen handiko pilotaria. Eskuzarekin batera, atzelari arabarra, baina fitxa Bizkaitik duena, eta, bueno, Bizkaitik ez, baina utxita dabil jokatzen Lemoan. Badirudi Aspe enpresarekin debutatuko duela gutxi barru, edo hori izan dute. sumatzen da. Eta beste bikotea, Karregal Barturen. Azkeneko urtetan Bizkaiko finalean hainbatetan ikusi dugun bikotea, eta semifinaletan askotan, Karregal ere afizionatu mailan handiko aurrelaria. Baina, bueno, ia lehenengo gazteen partidu honek emozio pizka gehiago eskaintzen digun. Zabaldu eskumaz Adrianek, oso ongi bildu Bingenek. Egian pelota hona zen Jokinentzako. Atzelaren, bai. Oso ondo gerri-gerrian jota, zortzit erdian baztertu, erraz eraman du Urkok. Labur geratu zaio. Hor dauka aukera Bingenek. Bizi gerrian oso ondo jotzen du. Eraman, bila doa eta utzi. Luze Urkok. Seguro da, oraingoz ez dute gehiagi behartu Jokin, Nahiko, bai, Lezamako bikote nahiko seguro da. Oso ondo kubritzen dio Adrianek eskuma. Ez dakizelako izango duen, ez da aukerarik izango dugun ikusteko. Oso bikote langilea.
Jotzera joan da eta ez dakit atxamar potolo asko du, edo jamoi ez bitu. Ez du eskumaz jarri nahi. Eraman, eta barruraka pelota. Luze Urko, zortzitik erraz. Eta pilota kendu. Oso ondo luzatu hormatik hormara. Erraz kentzen du, erraz mugitzen du pelota hau, eroso dago Jokin. Jeitsi bien tartera, ederra, ez dakiz gertatu den hor. Ez dakiz gertatu den ala ere, atzelariak arazo barik jotzeko aukera izan du eta tantoa da, elkarri barkamena eskatu. Ez dakit estropezo egin duen Urkorekin Adrianek. Ez nuke esango buelta emateko pilota zenik. Ez. Aukerarik ez du, arazorik ez du izan. Ez, Barandika ikusi dugu zelan eman dituen lau pauso atzera, Bullonek eman dionean, eta ez dakit ikusi baduen hor izan dituen begiak atzetik, ze jeitsi du pilota momenturik hoberenean. Bai, eta Barandikak bai ikusi du, Adrian zijoala pelota jotzera argian erlazatu da, gero azkeneko momentuan jo behar izan du berak, eta ez da ondo egipin. 5-2. Urko bingen asko animatzen. Eta berriro erezak oso gurutzatua. Oso erraza da hori eskertiarentzako. Oso erraza da. Gantxoa oso ona, bizi, baina eraman, bila doa, luze, ederra. Denetarik egin du. Hala ere, zuko beto jakingo duzu atxalari eskertia izan da, baina niretzako eskertientzat sakerik zaiena erdira eta horman antza duenean, baina erdira. Bizka sartzen duenean, egia da horrela Adrianik seguro eski pelotak enduko diola, baina Jokin oso ondari da errestoan eta hormako sake horrekin min handirik ez diot egiten. Erdi-erdiko sakea eta gainera apur bat betik eman da, ze eskerrearen... Pelota bat erori da armaietatik hormara, ia Bernaola epaia konturatzen den. Beti dago adi, Bizkaiko epaia handia, Bernaola, trinketan askotan ikusten dugu Abadiñon, lekeition Abadiñon teki guztietan dago mutila, langilea bai. Bai hori, eskertien hori, sakea badua erditik eta hori betik apur bat eman da, eskertentzako ez da postura naturalena eta arrisku gehiegi hartzen du pilotak zabalera joaten denean. Hola nari da sakatzen eta nahi gabe ez da izango, hori landuta dakarte etxetik. Gantxoa, bat erditik, baina ez du gurutzatu. Hanketara oso ondo Adrian, ez du markatu gantxoa, baso normalbikorako aukera, baina luzatzen saiatuna eta ez da ondo joan aurrera. Eta ez dakizen bat utz daramatzaten Zornotzarrek, baina esango nuke Lezamakoen egindakoak ez direla asko. Hementxe ditugu apuntatuta egindakoak eta sak eskenduta, zirristaz bat daukate Uriartek egin du zirristaz bat, eta besteana edo behartuta galduak edo galdutakoak izan dira. Bado sakera Adrian. Izi azpitik, honek ere sakea ez du aldatzen, baina sotamano zerraz bingenek. Zeitik, eskerreko horma ikutuz, ongi Bullon. Pizka golea zikintxoa. Baina, bueno, gaur egun ezer gutxi dago esateko horren inguruan. Zen sartzeko honena, lasaitasuna eskatzen dio Jokinek eta egia esan ez dut ikusten Barandika alako laguntzen beharrekin. Pizkanaka gerturatzen dabil Zornotzako bikotea. Gerturatzen edo behintzat odolkia gelditu dute. Bai. Sei eta hutseko tartearekin joan dira eta hor mantentzen ari da partidua. Baina badago sentsazioa behintzat kantxan partidua horrekatu dela. Oraingoz markagailuan sake oso laburra, gutxo. Bizi, zortzitik, tanto ederra. Min egiten, denbora eskatu Ander Kastresanak, min egiten ari da bingen. Ez dakiz sentsazio duzun zuk, Mikel, baina uste dut bingenek asmatu behar duela partidua eraman izateko Zornotzarrek. Bai, a ber,
partida gogortzera dijoa, baina Zornotzako bikotea ez du gutxi etxi behar, nahiko, bueno, bere momentuak dituzte, baina, bueno, hortxe dauz, 5 tantotara, eta ia, berdinkataren bat ikusten dugu, namen. Egia da, Bingenen jokoarekin oso posible dela berak ere faio asko gaineratzea, Oso orduria da. baina azkeneko tantotan eurek egin dutenen tantoa, berak mugitu ditu nahi bezala kontrarioak, eta ikusten zaio ez lehenengo partiduen bezala ez dago Elortzek markatu duen ezberdintasuna, abiaduran, nahiko pareko ikusten ditu laurak, baina agian bereak beste txispa badu eskuetan. Txispa eta lasaitasuna ematen dio Buionek. Orain ikusi dugu zelan oso lasai dago, eta hori atzetik dabizela. Bai, Buion urduri ez duzu askotan ikusiko. Basakera. Zabalera hori da, sakea mugitu behar du. Oso ondo, nahiko agindu, Zabaleko arrastoan sartu da, eta luze. Labur geratu zaio, eraman, oso ondo da Bilokin, Bai. Irutik, pelota asko gelditu dela esango dut. Gerri-gerrian jo, pelotaka bikaina, eta eraman Jokin oso ondo. Baztertu, nahiko agindu Buionek, luzatu gainera. Laguntzen Adrian. Erto. Buion kantxaredik, pelota jeitsi hanketara oso ondo, baina hor oso ona da Adrian. Lehenengo mailako pilotaria, Bai. Lehenengo urtekoa, eta lehenengo mailakoa da bai. Gantxoz, berriro ere gaizki joa, eta tanto, badira bi. Eta... Aserre, Bingen. Bai, suerte oiuka, baina bueno, ez dago besterik. Saukena sauk, ez? Bai, saukena sauk. Bueno. Zertarako ez du balio horrela horroka ibiltza. Horrengo tantoan pentsatu eta listo, amorroa ematen du, baina guzti gertatzen zaigu. Bai. Hala da, kriston amorro ematen du horrelako tantoa galtzea, baina horrelako da pilota. Sortea bai bilatzen da, ez? Esaten dute hori. Bai. Eta berriro ere zeitantuko aldea. Ez dira hurbiltzen, ez dute lortzen sakez 4-5 tanto erreskan egitea Zornotzarrek. Luze oraingoan sakea, oso luze, eta baztertuko da, 10-etik eraman Buionek eskerrez. Txapa gainean, moztu, bote txarra egin dio Adriani eta ez du aprobetxatu bigarren pelotaka da hori. Baina eroso Jokin, oso ondo. Partido bikaina egiten ari da Jokin. Oso elegante. Oso luze, oso ondo, osatu, beratzean baztertu eta erraz Buion. Jeitsi pelota, gurutzatu eta kendu, Bingenek. Eskumako horma jo, oso ongi. Baztertu eta eraman. Oso partida hona ikusten ari gara, bigarren erditik aurrera, Gantxoz berriro irutik, gurutzatu barik, banketara. Lasai egoteko ari da eskatzen Buion denbora osoan. Bai, baina... Eta lasai egoteko partida, ez? Ez da pilotari ere bere estiloa da eta bizi jokatuko du beti Bingenek. Eta hutsa, hirugarren hutsa edo izango du, partidu hona jokatzen ari da, baina ia zaion luze egiten. Dominatua izaten ari da, ez da pelotarik entregatzen ari, baina Buionen bizkarra ikusten ari da askotan. Eta Buionek horrela jarraitzen du lasai, ez? Bai, oso pilotari lasaia da eta hotza. Bai, oso pilotari lasaia eta hotza da. Langilea bai. Ez dakit beste denbora bat eskatuko duten, esparadrapo eske Bingen, utziko dio epaiak. Ander Kastrezan nahi guzigu gai aginduak ematen. Adrian Uriarteri. Urduri ikusten dugu Ander. Bai, nik uste dut ez daukala argi. Oso bikota arriskutsua da Zornotzako. Bai, partido momentuz beralde daukate, baina... Edo zer gerta daiteke hemen pilotan. Hau da sakera Bingen. Luze sakea erditik, sotamanoz, txapa gainean jarri. Efektu handiarekin bizi txokora.
Baina erraz. Luze Bullon. Bila bingen, gantxo derra bizia, eta eraman, luze, eskumaz lehenko pilotaka, eta eraman, txapa gainean jarri nahiko agindu. Hotza ukiko du. Beste, bai, eta beste, ez du pelota sentituko, orduan minik ez. Bigarrena jarraian eskumaz, eskerrez oraingoan. Txapa gainean, sufritzen jokin, txokora, eta Adrianek atera, lanera, berriz ere. Eta bera egin du pelotak horman, eta labur, eta maila horrekatu da kantxan, baina ez dute lortzen hurbiltzea. Ez, eta egindako gutxi ikusten ari gara parti honetan bebai, urribitasuna, finalak, gogorrak beti, pilotatuak, tantoak atzean, galdutakoak. Askotan esaten da, finalak ez dira jokatzen, finalak irabazten dira, eta Ez zaiozu Antunari, asko irazitu, baina galdutako morrozka ditu, gertatzen da askotan, finalak ez direla partiu politenak izaten, urduritasuna, eta askotan ez faiatzera jokatu, eta horrela partiduak atera. Baina, bueno, oso zaila izaten da normalean, final bat oso ona izatea, lehen esan dugun guztiagatik, batez ere. Pentsioa, urduritasuna, galtzeko beldurra, irabaztera beharrean ez galtzera jokatzen duzu askotan. Sakaen Adrian, luze ari da sakatzen orain, ezkeneko bi irusakak luze egin ditu. Erraz Bullon. Pelotan nahiko gelditu dela, esango nuke. Zortzian baztertu, baina erraz. Ez doa bila Adrian. Baina honek hau ez da aspertuko jokatzez. Oso ondo, Lutxo. Bederatzean baztertua eraman. Berriro luze. Ez dauka prisarik Adrian. Bien tartera moztu, ongi eskatu Bullonek, eta pelota kendu Adriani. Ordoa jokin. Lo eman dio. Oso ondo jokin, luze. Erdian geratu zaio Bulloni. Aukera, bizi. Eraman. Jokinek. Prisa barik jokatzen bibikoteak tanto honetan. Arro. Pelota jeitsi, horrerraz mugibiltzen da Adrian, baina ez dio pelota kendu, gantxoa, txapa gainean. Baina eraman denak eramate ditu Mutillon. Luze, toki txarrera doa, baina ondo eman dio eta eraman, mutxo. Aukera du, zabalean, eta tanto ederra jo du bingen beiteak. Ederra. Eta, esango nizun lehen, ez dute lortzen Zornotxarrek euren pelotarekin tanto egitea, eta agian Lezamako pilota probatzea aukera bada, ja partiu bukara izan ari gara, eta bueno, ez baduzu zurarekin asmatzen eta beste egia ez dizutenean eurenarekin ere minik egiten, ba bueno, gauz ezberdinak probatu behar dira eta. Berandu baino lehen, ez? Hori da, berandu baino lehen. Denbora eskatu dute Lezamakoek. Lehen ikusi dugu Jokin Barandikak ematen dizkiola pare bat pilotaka da eskumaz, eta hori atzelari eskerretan ez da oso ohikoa. Eta bueno, zer egiten dute atzelari horiek eskumarekin? Diskutatu, bai. Ba bueno, biak ondo eraman ditu, sotaman oso gainera bat, ezen batere erraza. Eta bueno, ia tanto polita zen da. Bai. Ikusten zaio bingeni zer arriskutsua den, atzetik aurrera hartzen duenean pilota, beste txispa bat ematen dio eta gero jokaldi ezberdinak egin ditu aurrean. Adriani kostatzen zaio gehiago aurrerak egitea tanto amaitzeko eta, bueno, beste estilo ezberdinekoak, baina biak maila oso klasikoa, ez? Bai, egian, baina hori izan daiteke bai ez galtzearen beldurra edo eta partioa landu nahi. Oso praktikoa da, oso bolea zaila eta eraman zake. Aukera Horbingenek, bizi, frontiz erdian jo eta horra joango da, ez, eraman. Txarto joa, orain Zornotxarrek ez dute... Ez dira kesu izango. Bai, ez dute sortaren kesurik izango. Ez dakiz zehar txamarrekin eman dio pilotari Urkok.
txapa gainean jo, eta... Gero Uriarte bai. Eta gero Uriartena txintxera. Nahiko gaizke mandio, bai. Hori sartu izan balitz, Bai, zer esango luke baitiak. Bai, mauka galanta. Bingaren Moskova eleganta izango zen. Hau da, sakera. Bi hiru tantora hurbiltzen badira, Partida, arriskua, niño. bai. Sakea luze, ez da pasa izango, erraz jokin. Hor badu aukera kantxardian, erdira, ondo sotaman oso Adrian. Eta baztertzen ari ez dakit jokin eskerte delako edo ez duelako gozatzen. Jotzera doa, ipintzera baino. Bolea eskasa eta Adrianek ondo aprobetxatu, luze. Ondo buion eraman. Pelota jeitsi, bizi. Horrela faiatu duen lehenengoa, gerrian Bai, ondo hartu du berrian, baina... Oso urduria da bingen, joan zaio urko animatzera eta ez dakit txartu irakurri dudan Espainetan, baina kaia esan dio. Ez du inoren hitzik nahi belarrian bingenek, dinamita apura da mutilau, Bai. Ikusteko polita. Bai, urko ari zaio binen eta berriz gauzak esaten eta bingenek, Idiak bezala, bera begira eta aurrera. Bai. Ez dakit kasorik egingo dion. Zabalera sakea, bai. Ondo urko, pelota kendu gainera. Oso langile Adrian, Berto, eskerretik eskerrera, pelotaka polita. Jokinek, ia guztearekin jota zazpira. Eskatu, Buionek, soltatzera joan da, baina pizka gainera torri zaio. Ondo jokin, eta baztertu. Iruditu zait lehengo deskansoan pizkat luz egiten ari zitzaioela agian jokini, baina fresko dago orainik, Bai. Gasolina dauka ondino. Bai. Oso ondo, tanto landua, bi atzelariak ikusten ari gara. Hor badu aukera ondo jotzeko. Luze, gainera baztertuko pelota, zortzitik, erraz. Ona. Eskean buion, baina argi izan da ona. Eskerretik, eskerrera. Erraz jokin, Eta pozoin du. Laguntzera Adrian oso ondo. Boleaz lautik, eman dio pelotari. Tatera. Tanto landua. Baztertuko da. Esan duzunaren arira eneko, ez da aspertzen Adrian Uriarte, behin eta berriz, eman atzera, oso langile, pilotari langilea da. Oso kirolaria da, oso fisiko ona du, honi luze zaio egingo partido. Aire jotekotan joan da, baina atzeraka, sotaman oz bizi. Leku txarrera. Eskumaz oso ondo, Elegante, hiru pelotazotan elegante jodu. Zabalera naita, baina Adrian, gora, ondo botatako jokaldia, aukera zuen, tokia, baina ez dakit nora ari den begira Adrian, armaietan, bai, armaietan ez dakit. Agian familiakoren bat, arriskutsuak diren armaietan familiakoak, baina hor gehiago ezin zuen egin, nahiko egin du, eraman du pelota, gurutatzera joan da, gaur egune bakigu arriskutsua den pelota kantxardian ustea, pelota kentzera joan da, bingeni aukerarik ez emateko, eta gora joan zaio, ezin zaio ezer gehiago eskatu gara Adriani. Sorpresaz bota du, gainera Buionek, ez du olako pelotakarik bota partioan zehar, eta sorpresaz hartu du Uriarte. Badu, sakera bingen. Azpiko sakea, airez, pizka gehiago eman dio bolea honetan. Bai. Ez du hainbeste bultzatu, Luze Buion, oso ondo. Baztertuko da gainera, baina txapa gainean da, naita zabalera, esango nuke, eta labur geratuko zaio eta hori ez duera mango. Naita zabaldu. Lehen aipatu dugu pilota kapurra gehitu direla eta hemen ikusia, Zabaleko arrastoaren parean eman duen botea ez da normale izan, apurra gelditu da eta jokinek ezin. Bai, pelota asko gelditu da, Eta partida horrekatzen, Hor da, Amasei eta Mairu. Zortzi eta huts. Bai, 8 eta huts. Gelatina, jaten Buion.
Bai, energia emango dio, edo. Bai. Hemen ez daukagu antidopinik. Bueno, partida dago. Bai, eta Beitiak ez du nahi gelditu, altxatu, ez da jesarri. Eskat urduri orain, Adrian, Bi aurrelariak ikusten zaie oso urdura direla, bi aurrelariak eta bi atzelariak jesarrita dauz eta bi aurrelariak kantxan pilotatzen. Uste dut orain partiduko puntu honetan tantoen ekimena Zornotzarrek daramatela. Eta ia markaioen hurbiltzen ari dira, baina orain arte ikusi dugu tantoren ekimen barik Lezamakoek tantoak aurrera eraman ditzaten. Bai. Ez dakit, partidu hasieran elkar gehiago animatzen zuten, eta orain momentu txarretan da, animatu behar den momentua, Adrian. Venga, animo. Armaietatik jaso dute berotasuna. Eta ia. Harritzen hau, ze lasai dagoen Bullon. Oso lasai. Azakera bingen. Luze. Bikain Jokin. Erdian Bullon. Gozatu. Erra. Eta beste sake bada hori. Oso ondo Jokin, mucho. Pelota kendu. Oi, kolosan. Beste behin, eta hormara, Eta baztertu, eta oso ondo Jokin. Partidu bikainari da jokatzen. Dominatua, baina... Asko gustatzen ari zaitu bai. Langile... Ez du pelota kentzen, baina... Mucho. Bueno. Denak ari da eramaten. Hemen alboan ditu Bullonen jarraitzaileak eta harrituta daude Jokinekin. Jokinen gogortasunarekin. Egia da. Harrituta eta amorratuta. Baina txalotxekoa da hori. Elegante izan behar da. Bai. Maietan. Adrianek kantxarditik, sortzi terdira eta baztertu, Eraman. Gauza honak egiten ari den seinale. Ederra botera. Goitik hartu du. Esango nuen bila joateko pelota zela irez, baina horrela aprobetsatzen baduzu botera ere. Tanto itxela jo du Adrianek Zabalean eskerrez egin duen lehena. Bai, Zabalean eta eskerrez ez pare bat ditu, dejadaz, txokoan. Apur bat utxa izan da. Bai, dejada, ala moduzko dejada. Baina bai, eskerrez holan nahita egin dago lehenengo tantoa. Gantxo derra, Neko? Bai. Uriarte sakera. Luze, ez dakit pasa izango den. Bai, argia. Eta... Bai, ez du errestatu gabe utzi nahi izan Bullonek. Erakusteko. Beren hortasuna agerian utzi du. Bai, ez zenean tanto sartuko. Ez ziola tantorik sartuko. Ez? Bigarren sakea. Tanto gorri egiten badute... Bai, tanto garrantzitsua. Jarriko zaizkie Zornotzakoi. Airez bostetik, entxos, erto errestatu. Oso ausart. Bai, pilota ausarta, baina ondo moztu du, eske oso praktikoa da Adrian. Eta momentu bagoitzean normalean ondo aukeratzen duen pilotari da. 18 eta 13 eta lau tantoren faltan Zornotzarrak 5 atzetik momentu kritikoa, esan daiteke hau. Bai, eta Beitia nahiko burumakur. Oso urduri, ez daki zelan buelta eman partiduari. Partidu ziren esan dut favorito izan zitezkela Zornotzarrak, baina Lezamakoek euren maila eta gogortasuna erakutsi dute eta hurbildoko eta txapela. Sakea luze, bederatzetik erraz, eta aireaz ez du ezer jakin nahi Adrianek. Ederki jeitsi pelota, baina ez du gurutzatu, eta eskumaz gerri-gerrian jo eta zazpira Adrianek. Jokin, 5-etik. Oso ondo. Ondo Bullon bai, asko ari da arrimatzen, baina Jokinek zelako eskerra. Gerra, bai. Soltatzera doa, Bullon pizkate urduri ez, baina ikusten du minik ere ez duela handirik egiten, eta bolea laguntzeko. Txapa gainean, eraman,
Ñako atxokoan, iritsiko da, ez? Tanto ederra beitiak. Beste martxa badu askotan, Eta agian arriskatzen hasteko momentua iritsiko zaie. Bai, ikusten zaio, tantoan sartzen denean, beste ritmoa sartzen diola pilotari eta min handia egiten duela. Sakera bingen. Hots, frontoian, Armaietan behintzat. Fresko. Bueno, edo gure esetean. Eraman airez, zabaldu bingenek, baina oso ondo defentsan bolea zapurtxera joan da, eta erdi-erditik Jokinek ormara. Eskerrez luze, Buion. Bila joateko pelota, eskatu urkok, baina hala ere airez, tokitxarrera hanketara Ñakoa, ederra tanto. Hanketara joan zaio eta azkeneko momentuan zelako errekurso atera duen. Zen bat ere erraz. Bueno, partiduko lehenengo tantoetan ikusi gugu ez dagoela egindakorik, ez? Hasieran behintzat, lehenengo erdian ez. Hainbeste egindakorik, eta bueno, orain bigarren atal honetan ikusten ari gara nahiko tanto politak. Bado, sakera bingen. Erdi-erdiko sake hori da sake txarra eskerdiaren txako, baina ondo eraman du. Sake eramale bikaina Jokin gaur. Bosteraino bila joateko aukera izan du hor, baina orain baztertu Jokinek luze. Zelan gila, mutila. Olako atzelariak zei infravaloratuak dauden. Eskatu Buionek, ez du gehiagi gozatu, bolea zondo Adrian. Tanto bizia, eneko? Bai. Arro Jokin. Eta Lezamako pilotarekin ari dira bibikota jokatzen. Pelota gelditu da, baina bueno, partioa gogortu den bezala. Ba, ikusta laukotea nahiko gustora da bidea pilotarrekin. Eskerrez eraman, ondo eskatu Buionek, gozatzekoa du, baina gainera etorri zaio, ez du distantzan duen neurtu eta Jokinek erraz. Gantxoa markatu, baina Ormabiko agurpila berriro. Tanto, gantxo ona izan da, baina ez du oso zabaleratu eta bueno. Eta gora. Ba, ona zen. Horre aukera duenean Buionek soltatu behar dio. Hori egin behar du. Aurrenlariak gantxo bat sartu behar duenean eta txapara donan bezala, atzelari jotzaileak Dio pilotari, bai. Ez dago besterik. Horren ikusi gu Ander Kastresana, zelan esan dien Lezamako bikotari jarraitzeko lanean, gogor, ausart, martxa ez geizteko eta jarraitzeko, holan 3 tantotan txapelaren jabe. Bai, oso bikote gogorra eta sendoa, batez ere ez. Ikusten da gogortasunez atera ezaketela finala, momentu honetan batez ere. Oso sake bizia, Buionek besoak kakotuta eraman. Jeitsi bien tartera, Buion hor da. Beldurrez jo duela esango nuke, konfiantza barik, 3 aldiz eskerrez, hau hobeto eraman du. Kantxardian Jokin, jeitsi, efekto. Zokoan da bil orain beitia bilatzen. Erasoan, bai. Txapa gainean, ez du gozatu. Bien tartera derto moztua, nahikoa. Berriro moztu, ondo eskatu Buionek, eta kendu. Ondo. Ez da biltza eroso zornotxarrak tanto honetan. Gantxo sartuko da, goitik berako gantxo ederra izan da, baina txapaspira. Aurrokoan esan dugun berdina. Aukera zuen, bota behar zuen. Kale edo bale. Bai. Eta denbora askatuko dute, Buion pixkat buru makur. Eta txapela Lezamatik hurbil. Bai, oso ondo sartu da, oso ondo markatu, baina bera joatza jo. Pena bat izan da.
Ez dakit zenbat atxeden jo dituzten, baina esango nuke atxeden guztiak taktikoak izan direla atxeden hartzekoak baino. Nahiko lasai ikusten dut Mikel Estrada. Eta fizikoki laurak oso ondo ikusten ditut. Bai. Ez dut nekerik ikusten, somatzen. Egian Jokin pizka gehiago sufritzen, baina bueno, egia da lan zikin gehien egin duen pelotaria dela. Eta hori goraipatzekoa da. Esango nuke 2 huts bakarrik egin dituela eta oso motibatuta dago, orain ikusi zelan animatzen egon den Uriarte. Bikote sendoa osatzen ari dira. atxeden luzea Urkok. Zin da egon behitia jesarrita, Ez. 3 atxedenetan zutunik egon da denbora guztian ia. Buionek kuadria ekarri duela somatzen da. Bai, buia. Gero eta garrantzitsuagoak dira tantoak Zornotzarrentzako batez ere. Lezamakoek hurbilago dutelako txapela. Bai, 2 tantotara daukate txapela eta Zornotzarrez aspira. Eta erakusten ari diren gogortasunarekin opari gutxi egingo dute Lezamakoek. Bai, eta ikusien sendotasunarekin ez dut uste oparituko dutenik. Erresto ona, barruan, bote txarra egin du, baina frontoi honetan Bai, Zabaleko arrastoan horre altura pizka bat hartzen du txaparen alboan zoruak eta bote txarra egiten normala da. Argi eta garbi izan da barruan, txapa dago gainera hemen Zabalean eta zarata egingo luke. Argia izan da. Bai, guk hemen atzetik nahiko argi ikusi dugu. Buion zazpitik. Berriro atzeraka, zenbatetan ikusi dugun Adrian horretan. Baztertu, erdi-erdian du, jeitsi pelota, oso ondo jeitsi gainera, eraman Buionek nahiko egin du, eta luze berriro. Azkeneko tantoko gortzen Adrian. Ondo Jokin. Ez du arriskatu nahi Uriarte, dana atzera, lan egiten, gogortzen, tantoa. Bai, eta Jokinek oso ondo aprobetxatzen ditu atxedenak, Azkeneko 2 atxedenetan oso fresko bueltatu da kantxara. Pizkat berandu gurutzatu da hor Adrian, baina ondo eraman du Bingenek. Bila doa, pasatzen utzi, luze Buion, pelotaka ederra, baztertu gainera. Eta eraman. Mutx, ordu aukera, oso pelotaka polita, baina jarrita zegoen Jokin. Luze agian, ez? Bai, ez zuen hain luze, nahi segurazki. Ondo agindu Jokin. Zazpitik. Irutik sartuko gantxoz, ondo ireki du. Ondo bildu honek ere, gantxoa, baina ze ondo kubritzen Jokin. Sotamanoz, baztertu eta eraman, hau ere eraman. Zelako lana Jokinek. Hormabikoa jotzen saiatu da. Eta berriro ere, defentsatik ateratako tantoa, zenbat balio duen defentsak. Ezkurdiak esan zuen, ez? Finalaren atarian, batzutan partiduak defentsarekin erazten direla. Peioren aurka demostratu zuen bezala. Bai, zelako 2 tanto eraman dituen Jokinek, benetan gutxi baloratzen da halako pilotarien lana. Bai, azkenean protagonismoa ez, beti aurrelare daukate, haiek normalean bukatzen dituztelako tantoak, baina atzerareek zelako lan zikina egiten duten. Afizioa gozatzen, baina Adrianek pelota jaso aurretik ja txaloka. Badoa azkeneko sakera. Sakea labur, gainera datorkio, baina eraman. Eta berriro lanera Adrian, bien tartera. Oso ondo atera du. Hor dago Jokin. Luze, eta sartuko da pizkat. Ondo Buion. Kantxarditik Buion. Erdira berriz ere. Ez dio askorik egin. Pelota jaitsi, nahita, bien tartera. Denbora eman dio Adriani eta ondo atera atzeraka. Alberto, bai, zelako partida Jokinena. Zalantza izan du, baina ordoa. Beti gora, luze.
Partiduko pilotarik onena, esango zenuke, Jokin? Ez dakit, biek jo dute partidu oso ona. Adrianek ere tantokin du, ordua bila, luze saiatu da. Nik uste dute orokorrean gutxi baloratzen direla olako pelotariak, baina nik uste dut biek oso partidu kompleto egin dutela. Ez dakit bietako bat aukeratzeko kapasa nahi zen, ze asko gortu zaio partidua Jokini eta bukaera arte pelota jotzen eta lanean dabil. Zelako gantxoa. Ez du pelota kentzak kendu Jokinek, baina gantxo bikaina jo du. Ikusten zaio bingen izelako kualitateak ditu. Bikaina, bai. Pelota berri baten bila, ez dakigu zein. Gantxoz biditu egindakoak. Guztiz berotuta bingen eta urko lasaitasuna edo baretxa eskatzen. Eguna eta gaua, ez? Bikote hau. Bai, bueno, oreka. Guion oso lasai. Oreka, ez? Karri animoak ematen. Kastre olitu zaie eure bikoteari animatzeko bai, eta ia pelota honekin ze gertatzen da. Sei egin behar dituzte erreskadan. Txapela zorrotzara eramateko. Orain arte ez dakit lau tanto jarraian egitea lortu duten, baina bueno, inoiz ez da berandu. Erdi-erdiko sakea, ondo sartu da Adrian. Erresto bikaina, Erraz. txokoan erori zaio eta atera. Zelan gile. Bosteraino jeitsi. Hori bai Adrianei ikusten zaio partidoaren ardura hartzeko beldurrik ez duela, Ez. 16-15 urtekin eta nortasuna kantxan. Hori da, oso argi daukaz egin behar duen. Pilota duenean atzeratu. Aukera bat ikusten duenean bai botatzen duela jokaldia, baina orokorrean oso argia. Badoa bila bingen, gantxoa jo, bizia, baina ez du ireki. Bolea orain, luze doa eta bizi, pozoinduko zaio, baina eraman. Bingenek ez dauka galtzeko beldurrik, Ez, zabalera, toki txarrera, baina eraman. Berriro, pizkat berotuta, atera behar du hortik. Azkenean Adrianek pelota atera. Tikitaka bizi aurrean. Pelota jeitsi, Buion entzako pelota, pozoindu eta eraman. Urduritasuna kantxan, Bueno, Adriani oso urduri ezaio ikusten. Eraman, gurpila sartuko du ez, dejada, argia, ez du atera. Adrian ari da tanto dominatzen. Ondo Buion. Tanto polita. Pelota biziagoa da Zornotzakoen hau. Ikusgarriagoa egiten du tantoa. Eta lanera berriz, ze ondo. Oso ondo Buion. Zazpitik, Jokin ere edertu. Zazpitik zazpira bi pilotariak kasi, Bai. Peloteo klasikoan, baina oso ondo. Eman dio hor. Barrura doa pelota hori. Gerri-gerrian jo eta sortxira. Ez dio ondo eman, botea barrura egingo du horrek. Bizi zabalera. Eta kanpora. Eta kontuz orain urduritasunekin, Beste denbora taktiko bat, Ander Castresana. Hemen daukagu Zorrontzatik etorri den jende mordoska. Nahiko hurbil dago hemen, Jurretatik. Eta bueno, nahiko jende ekarri dute bikote honek. Eta zelako buia sartzen diren frontoian, ez? Partidua ez dute eskura, baina, bueno, hor da biz. Urrun ere ez, Egia ez direla bi tantora hurbildu inongo momentuan, baina... Lehen esan dugu, 20 bana nahi dugula, ez? Markagoian. Bai. Hauek ligan, elkarren kontra jokatu zutenean, urriaren 18ko asteburuan, Lezamako 22, lagun honakek emeretzi uste Lezama jokatu zutela partidua. Lezamak ez du partidurik galdu ligan, eta lagun honakek Zornotzak bakarra. Horreintza aipatu dudana. Nahiko estua bai, ligako partidu hori, 22 emeretzi. Bai. Hau holase da bai, 21-17 daukagu markagaioan. Pare bat tanto sakez egin eskero hor daude. Ez dakit sakez tantorik egin duten Zornotzarrek.
Ez daukagu amena apuntatuta. Ia esan partidu erditik aurrera apuntatzeari utzi diot nire akatsa. Ordo azakera Bingen. Hormarekin sakea erditik, horrela ondo errestatu ditu denak Jokinek eta hau ez da ezberdina izan. Lurretik apur bat ibili da pilota hori, baina erra Jokin. Hori gelditu da pizka gehiago, labur geratu zaio eta ez da helduko. Bueno, hutsa ospatzen, emozioak pilpilean. Adrian galtzeko momentua Barandikarentzako. Adrian berriro armaietara begira, aurpegi arraroak ipintzen, familiakoak, urduritasunak alde guztitan. Azaitasuna hemen barzaio mutilari. Bai, bentsat hemen final honetan Oreka. Emozio gehiago ikusten ari gara, ez? Ia ze gertatzen den, partida zabalik, bukaerara arte. Sake hona da, aire sartuko da Adrian eta ondo goleaz. Ze erraz airez, Bai. Zortzitik, Jokin ondo. Ia esaien besoa, pilotaka bikaina, ondo atera zaio Jokini, eta txapa gainean. Ez dakit atxan gogortu nahiko dioten partidua Jokini. Baina honi esaio besoa lotzen, honek ere sekulako nortasuna erakusten du. Bizi-bizi, zortziraino, zortzitik ondo guion. Ondo Jokin ere. Erdira pelotaka da. Baztertuko da hori, eta atera. Bingen airez, boleaz ez dabil asmatzen. Zabalean jako eta zelako tantoa. Ederra. Zelako tantoa jo duen. Zabalera jo duen lehengo jokaldia. Zelako tantoa jo duen Adrianek azkeneko momentua. Beitiak gai txalotu egin du, dejado hori. Oso ondo. Partidua oso tanto bikaina zamaitu da, horrela guztu ematen du, eta 28-18 Lezamarentzako txapela. Zelako nortasun erakutsi duen azkenengo momentuan Uriartek, ez? Ez du asko arriskatu partidan zehar, eta azkenen momentuan zelako dejada zabalean. Ederra. Ikusaria. Bueno, hemen ditugu jubiletako txapeldunak, Lezamatik, Adrian Uriarte eta Jokin Barandika, itxeingo dugu lehenengo Jokinekin. Bueno, lehenbizi zorionak, ez? Eskerrik asko, bai, Zeran ikusi duzu partidua? Pizka bat gogor, baina, hasieran gozatu gabe eta hori, baina, gero hobetu joan gara eta azkenean partidura hasi dugu. Guk hasieran eta batez ere bukaeran partidu osoan zehar oso sendo ikusi zaitu. Atzean bakarrik nik uste dut apuntatu ditugula 3 edo 4 galdutako. Oso hor, oso serio, partidu oso serio egin duzu. Bai, sartu dut buena eta buena, gozatu gabe asko, baina sartu dena buena, eta sufritu asko eta sartu dena. Bueno, ikusi da urduri esaletera jarri, naiz eta azkeneko tantoetan ia hor apur bat gerturatu diren zornotzarrak, baina partidua atera duzu aurrera. Bai, sufritu pizka bat amaieran, baina hasieran ondo hasi gara, bederatzi eta bat uste dut, eta hori lagundu egin dugu. Bueno pues eskerrik asko, Jokin eta gozatu txapelaz. Eskerrik asko, bai. Bueno, hemen daukagu Lezamatik, Adrian Uriarte, txapelduna, lehenbizi zorionak. Bai, kaixo, eskerrik asko. Bueno, zelan ikusi duzu partidua? Ikusi dugu gure amenen, gure ataletik, nahiko horra izan dela. Hor, tantoa behin eta berriz atzera bota duzu, pilotakaz gozatzen, atzera, tantoa oso horrak egiten eta zelan ikusi duzu zure burua? Tantoak landu hasiera uste dut, da partidu gogorra izan dela, da bai, azkenean gure
gure baitan geratu da partidua, baina ondo. Anderrek, Astresanak esan dizue partida gogortzeko edo esan dizue arriskatzeko edo... Partidu ikusi dugu atxean apur baten zegoela, hauze, pilota biziak atera dugu zelako eta Bulloneri pilotak hartzen zizkiolako eta, bueno, apur baten Kastrek bai lagundu digu, da guztien partez irabazi dugu, guztien laguntzagaz. Bai, komentatu dio lehen Jokini, nahiko bikote sendoa egin duzuela, tanto agortu dituzuela eta horrela batzutan irazten dira finalak, ez? Bai, azken finala irabazteko aldena egiten da ikusten dozunean partidua agortu eta beraiek apurten dutela, da tantoak zure goitan gaitatzen direla, hortan adi gara, da partidua gu irabazi dugula uste dut. Bueno, Adrian, eta bukatzeko, ikusi gu zelan, hori, tanto pilota atzera voltatzen egon zarela, eta azkeneko momentuan, 22. tantoan zelan botatu zuen zagalera, zelako dejada, Bai, hori dena jokatu behar neuen hor tantu hori, bestela ez baduzu erregatzen ez irabazten, da hori izaten dutenez, jolastu behar gendun, da jolastu dugu eta atera zait. Da partidua irabazi dugu horregatik. Bueno, ederto, gozatu, txapelaz, eta parranda ona bota. Eskerrik asko.
Bagara hemen berriro, lehenengo bi partiduetaz gozatu ostean. Final nagusi mailako berezi kategorian final handia ikusiko dugu orain. Nor baino nor gehiago Lemoatik Oier Etxebarria eta Arkaitz Eskuza. Eta Dizkide Galdakaoko klubetik Gaizka Karregal eta Aimar Barturen. Aurpegi ezagunak Bizkaian, Eneko? Bai, afizionatu mailan dauden onenetakoak, aurrelariak aski ezagunak, Aitor Garfen dabilena, Aimar Eskuza atzelaria urtarrilaren 6an Asperekin debuta egingo duen arabar pilotaria, Aimar Barturen laukizko atzelaria, Galdakaotik jokatzen dabilena final hauetan ezagunaia, eta Gaizka Karregal pilotari gogorra, manomanista itzela, final hauetan ere ohikoa, eta bueno, ia zerria maila ematen duten. Aipatu beharra daukat, gogoratzen naiz, Karregal txikitan, bera jokatzen zuela Atzelariz. Bai. Eta zelan eman dion buelta, zelan birziklatu duen, pilotan. Eta juveniletan, niko gogoratzen dut Karregal, juveniletan, trinketean buruz-buru jokatzen Graunian bazeudelako zirudienez bera baino beak frontoirako, eta uste dut, ez dakit erratzen naizen, bakit finala jokatu zuela, eta ez dakit txapela atera zuen trinketean, Kepa Roita Jaurirekin hau ere bere entrenatzaile zela. Eta ia, berritxar bat dugu. Bai, Aitor Etxebarriak austura doka. Bai, aurreko igandean eskumako dorsalean austura bat egin omen zuen. Eta egia da, eskumaz ez dela oso pelotari jotzailea, eskutatik arazo handiak izan dituen mutia izan da, eta bueno, askotan nire kontra jokatu izan du. Juveniletan final bat jokatu nuen Bizkaiko lauterdiko bat bere kontra. Derion. Zer jokatzen nuenean eskerbaretan. Bai, eta hor eskuma biziagoa zuen, gero arazoak izan ditu eskuman, pelota utzita ibili zen, operatu zen, Elordiren aurretik zebilen garai horretan. Bai, gaztetan oso maila honean zegoen. Eta ez da inoiz pelota eskuma soltatzen duen pilotaria, eta kontatu dugu. Errematatzailea. Airez oso ausart. Kontatu digute Lemoako pelotari batzuek, entrenatzaileen eukizuela soltatzeko aukera, joan zen soltatzera, labur geratu eta zaintiratu izan zuela hor eskumako dorsalean. Eta bueno, printzipioz berotzen nahiko lasai ikusi dut. Baina pare bat keinu ez dakit. Ikusiko dugu lehenengo sakean zelan aurkitzen den, baina bueno. Atzelariak dominatu beharko lio partidua, Aimar Gaizka Eskuzak. Gaizka Eskuzak ez barko da, Arkaitz Eskuzak. Aimar Barturenek eraman egingo du seguro. Eta Karregalek ziur daki Oierren lesioaz, elkarrekin egitute fizikoa Lemoan, orduan kartak main gainean dira. Segurunik, gauza horiek ezin da diskutatu. Ia final polita ikusteko aukera dugun. Botillero lanetan Adizkide klubetik Karregalen aita dugu, ez dakit bere izena. Eta uste dut Lemoatik, ez dago inor jesarrita hor Botilleron inguruan, baina esango nuke Mikel Aurrekotxa egongo dela. Aurrekotxa daukagu hemen gure aldamenean, eta horra doa, Aitorrekin hitz egitera. Ordu bete barrura arte, egungo azpitxapelduna hor jesarri da. Egungo azpitxapelduna da, iaz finala jokatu zuen Learen kontra. Marke Legainarekin finala galdu zuen Zeanurin. Ez du gogoratzen Leako aurrelariaren izena, ez aitaterako, eta atzetik aurrelariaren izena ez du gogoratuko, amorrua. Gontzal Uriona, Gontzal Uriona aurretik eta atzetik profesionaletan. Bai, eta atzetik Aimar Morgatxebarria izan zen. Ongo txapelduna, txapeldun geratu eta debuta. Eta aurten Bizkaiko finala jokatu, Arkaitz Eskuzak finala jokatu eta debuta bai. Ia, Morgatxebarria pasan urtean hori, zuk esan duzun moduan txapeldun atera eta debuta. Ia, Eskuzak hori berdintzen duen. Debuta segurua du, ja da. Urtarriaren 6an, jarri dio Aspek... Jokin Barturen da, Aimarre bera naia da. Ara, Bai. utxe egitea. WhatsAppetik abisatu diate, eskerrik asko Koldo. Gerratu naiz anaiarekin. Anaiak ekurenen jokatzen. Ia da, lehen aipatu zuen Aimar Barturen. Apur bat belarrira mine india da, baina ez naiz konturatu nire,
Bueno, zuzeneko arazoak. Bueno, Jokin Barturen nahiko lasai eta irribarretxu ikusten dugu. Beste Jokin bat eta beste Laukiztar bat. Hala da, final honetan Sanuritar bi, Laukiztar bi. Lemoako bat ere ez, kluba hemen... Nabarniztar bat, eta Laudiotar bat. Eta bueno, kadetetako Zaratamoko bat bai. Bera, aztapenetan, Aitor Etxebarria Gernikan, bai, beti jokatu izan du Arkupen Gernikan. jolastu izan du. Nabarnizen klubik ez zegoela esango nuk. Badoa gaizka sakera. Ia Aitorren eskumako besoa. Ematen serio dira, karregat. eskerrez jarriko dela errestoan. Beitu, bai. Eraman Aimarrek, Arkaitzek. Esker oso ona du, sotamanoz itzela. Buruz buru jokatzen du pasada. Eskerrez kantxardian, eta luz. Eskerrez berriro, Bai. Eta zabalean, huts. Aipatzeko pare bat kuriosidade edo. Liga honetan Lemoako bikoteak partidu bakarra galdu du. 22 bat Adizkideren kontra, baina aipatu behar da Aitorrek ez zuela jokatu partidu hori eta Eire Berreraino jokatu zuela euren ordez, orduan errefinidentzia askorik ez dugu. Eta Adizkidek 2 partidu galdu ditu Learen kontra, Okamika Arrizabalaga, eta Sastoren kontra azkeneko jardunalditan, eta 22 eta 14 edo, baina semifinaletan Sastoren kontra 22 eta 8 irabaz. Bi semifinalako 22 8. Lemoak Lezamari. Bai. Badoa sakera gaizka. Zake gurutzatua, pelota biziak partidu honetan. Gantzoaren bila doa, txokoan utzi, Aitorrek hanka biziak ditu hor. Tanto. Segurazki Aitor Bizkaian dagoen hanka harinenetakoa izango da. Harritzen nau eskuma ez diola bilatu. Jakinda lesioa duela eta... Bueno, supudatzen dugu jakingo duela, ez? Nahiko ziur nago. Elkarrekin egite dute fisikoa, komentatu digute armaietan Lemoakoak ziur direla, gaizkak badakiela, talde berean egite dute entrenamendua. Eskurdia lesionatuta egongo balitz, Peio Etxebarria jakingo lukeen bezala. Bai, arrazoiak. Egia da gian sorpresaz jolastu dela tanto hori, ez? Egian Aitorrek espero du zabalera botatzea, eta horregatik bota dio txokora. Bana, marka gaiuan, lehengo berdinketa. Animo asko Aitorrentzako armaietatik, Garfen dabil kontratatuta, mutila, gaizkak ere Garfen jokatza ditu partioak, eta ikusi dugu pasa izan da, baina ez dio bat ere soltatu zakeari. Ez dio bat ere soltatu, baina... Erraz. Tortxalean austura izan da, pasa egin du. Bai, baina fijatzen bazara, gorputzarekin jodio, besoa ez du gorputzetik aldendu. Ondo lagundu dio gerriaz, eta gorputzetik ez du batera aldendu besoa. Ia eskuarekin jo, baina pilota gerriaz mugitu. Pelota bizia komeni zaizkio. Aipatzekoa eskusak duen fisikoa, erako planta. Atzela izateko doa ikaragarriak. Master Kaiolan finalera aldu zen Zornotzako txapelketan. Beheko sakea eta eramatekoa zen, baina tanto. 2-1. Elkarra animatzen. Bai, gaizka karregalek animoak ematen Jokini. Nahiko aspaldiko bikotea, nahiko lagunak direla uste dut. Aspaldeanik, ez? Bai, aspaldeanik bikote. Ez dakit adin berekoak diren. 89koa da gaizka, Aimar, Jokin agian gazteago. Urte gutxiago edo adin berekoa esango nuke izango dela. Uze. Gantxo sartu da. Defentsan ondo gaizka. Jotzeko pelota Aimarrek. Azkerrera. Pizkat jandu, ondo eskatu Aimarrek berriz ere. Ez du golpe bizia, baina printzipio eskorik ez du faiatuko. Gantxoaz ondo Aitor, baina oso ondo defentsan. Eta erori zaio. Ezen utxe egitekoa. Pare bat ditu da. Bai biak. Uzako lan.
diferentziatzean behintzat berak markatu beharko luke. Baina ikusiko da, Gaizka eta Jokinek ez dute batere erraz jarriko partida segur. Ametik nik ikusten diot, Aitorrek nahiko haustura polita duela, ez da berotzen ez dio ematen pilotari eskumaz. Ez. Hau da, sakera Gaizka. Jokinen gorputza ere ular latza, Elegante. Aires Aitor, kantxardien eskerrez, konfiantza handia du bere eskerran Gaizkak, ondo eskatu. Palanka handia edo eskuzak, Ez dakiz eman neurtuko duen, baina mutil puska. Ikusten da... Albizuren antzera, beso luzeak. Bai, baina albizu baino altuago segur. Ikusten da Galdakaoko pelota motelago dela. Berriro, kantxardian eskerrez, oso ona du. Baina eskumaz, pelotak da gutxi ikusi dizkiogu oraingo Gaizkari. Ondo Aimar. Kantxardian hartu duenen pilota, eskerrez jarri da. Peloteoan, biak. Eskerrez ondo atera du. Hor dauka jotzeko. Gehiagi arrotu barik, lautik gantxo sartu. Hanketara eta oso ondo. Efekto pizkat eman dio pizkat albotik, hormara sartzeko. Ze garrantzitsua den aurlarientzako defentsatik aireak entzeko horma bilatze, gaur egun. Eraman Jokinek, gantxo Aitorrek, ona izan da baina kanpora. Oso gantxo bizia izan da, Ez zuen harrapatuko. Paretatik asko atera da, ez? Bai, ez zuen Zirudien uste. kanpora aterako zenik. Agian pelotak oraindik zebo pizkat izango du. Berrioarekin dauz, bai. Zebo pizkat izango du oraindik segurazki eta horregatik nahikotxo atera da. Ikusten zaio Aitorrek zelan berotzen duen eskumako Bai. eskua ahoarekin. Baina gehiegi zabaldu barik. Besoa ez du mugitzen. Eskerrez dena, Eskumaz jo du pelotazorik sakeaz aparte? Esango nuke ezetz. Ez du izan... Aukerarik ez. Ez du izan aukerarik bez, baina... Ederra Aimarrena. Joder, Aimar, barkatu. Barturen daituko dut. Eta eskumako denak eskuzarentzako, Lanak. Partida lan egonda, eskuzak gailentzen hasi behar du batzean, bestela zail izango dute. Pelotaka ederra, Gaizkak ez diola... Aimar, Amarretik ezin Barturen. Bai hori. Zer gertatu da? Hainbatekoa da, Gaizkak ez diola zabala bilatzen. Ez dakite bildurra bat duen, edo? Oraingoz aukera bakarra izan du bilatzeko, baina ikusiko da partida hasiera gogorra eta ona, landua egindako asko ez, baina aurreko bi partidak ez bezala orekatua eta pelotatua. Bi tanto ditugu markatuta, sakez bat eta bien tartera beste bat. Animoak, lemoatik. Oso astiro doa sakera. Pelota hau biziago da. Eta zabaletik denak Iruterdian jo du Iruterdian. Ez du ezer jakin nahi. Eta Gaizkak ez du zabalera erasotzen. Gainera badirudi ez duela ezer jakin nahi. Bai, ez dakit, izan daiteke Bildurra. Edo kiroltasunagatik ez duela egin nahi, edo igual ez daki. Baina hemen kantxara irtetzen garenean lesioek ez dute balio eta irabaztera joan behar da. Pilotaka bikaina 6tik 9-ra, Aimarrek eraman. 5-tik 9-ra berriro. Aimarrek eraman. Bila doa, Aitor. Labur geratu zego, ederra, oso ondo moztu bien tartera. Eraman Gaizkak, aukera du, amago bikaina, zelako tanto jokatzen ari diren lemoakoak. Aires? Ez da iritsiko, zelako tanto jokatu duten. Eta ze ondo mugitu duen pilota. Eskuzak, baina ze ondo mugitu dituen kontrarioak. Aitorrek? Keinuen bitartez. Aitorrek? Keinuen bitartez.
eta aipatzeko zelako zuloa ireki duen Eskuzak hor bien tartera Bai. eman dionean, zelako zuloa. Baina- Gero Aitorren keinua oso ona izan da, Hori da. eta zelako ziba. Zena atera den frontizetik pilota gorantza, Zonak diren keinuak erabiltzen dakizkiten aurrelariak. Aurrelari asko daude batez ere gaztetan, aukera duten bakoitzan gantzo sartzen direna eta zelan parte hartu duen Etxebarriak tanto honetan keinuekin. Pelota jo ukitu gabe, gabe, hori da. pelota jo gabe, tantoen zelan lagundu dion Eskuzari. Hork asko balio du. Hori da jokoa ulertzea eta kontrolatzea. No, orain pixka gehiago eman dio. Ondo Aimarrek, joder, Jokinek, eraman gaizkak. Bolea sartzeko zen, baina ez dago bolea sartzeko. Nahikoa jolasten dabilela. Bai, eta bila, Asko arriskatzen dabil jolasten. eskerrez, ondo kendu gaizkak. Esker elegantea, Eskuzak. Eskuza bikaine, talasai, Oso lasai. Lehenengo biak faiatu ditu, baina, beitu, eskumaz, beitu ze suabe eman dio, Karregale Bartureni lasaitzeko eskatu dio. pelotaka da ona. Tanto Eta alantzea. gora, hautsi egin duen hirugarrena. Nahiko eroso dabil Eskuza atzeko kuadroetan, baina hiru opari. Benetako partida hau, nabaritzen da, hauek gehienak veteranoago direla, gaztetan izaten diren, prisak ez dituztela, tantoak ondo landu, Tantoen artean bebai ondo deskantzatu. bai. Bado azakera gaiz. Sakean aurrera egin, zeke gurutzatua, ondo aterako zaio. Eskerrona, Erraz. Jokinek luzegi ez, baina hor mara. Hirutik hor bilatu dio eskuma. Bildu bakarrik. Bai. Gehiago ezin du, baina hor aukera, gantxoa, Ocho. dejada egingo du. Ezin du jo, baina tanto, oso ondo Aitor. Oso ondo Aitor. Ezin du jo. Bere mugak badakizki eta horren arabe dabil jolasten, eta oso ondo. Bai, segurazki beldurra ere izango du. Esker oso ona du, orain tanto honetan bebai kantxa erditik zabalera hor zelan egin duen gantxo hori, asko arriskatu da eta ondo atera zaio. Jokaldi zaila. Pelota berdinarekin jarraituko dute, agian batzutan ohikoa da pentsatzea, ez dute aldatuko dute. Bueno, eske orain aldatu dute bai, baina agian momenturen baten pelota motelago batek on egin aldio Aitorri Pelota sartzeko. aire sartzeko. Egia da, agian kostatuko zaiola gehiago dominatzea Arkaitzi, baina lortuko balu. Ikusi gogo Arkaitze zelan erakutsi dion bizkarra Bartureni lehenengo tanto hauetan. Denbora guztian etengabe. Zake luze Aitorrek, bila doa, gantxoa, bizia, baina tanto. Ondo irutsi da gaizka, Bai, ez du gehiagik gurutzatu. ondo, oso erraz heldu da, baina hor ez da bakarrik eskua jarri behar, hor sartu behar zaio, eta ez du lortu bera joan da, txapa bera. Harrigarria da, zelako fisiko duten mutik, ez dira hasi ez da izerditan, Aitor bakarri dago izerditan. Hori bakoitzaren nik ere izerri asko botatzen, nik ez daukat aien fizikoa, Sakera Aitor. Pizka eman dio. Kea. Aimarrek eskerrez Hartzea kantzerditik, irutik ez da sartuko. Kolpe bizia dauka Eskuzak, 18 urte ez dakit bete dituen oraindik. Eta debuta egingo du. Oso ondo, gutxigatik, barruan, baina bederatzira. Jeitsi pelota, eta badaki asko gustatzen zait hori, pelotari. Bila doa, ondo utzi, eta berriro. Agian errebote bat ikusiko dugu gaur. Botiboleaz oso ondo. Bai, oso ondo da aurrera eta... Ederra!
Goitik bera oso ondo aprobetxatzen denbora adizkidek. Baina ze ondo, Atxedena adizkidetik. Erra, goitik bera zelan hartu den pelota goi-goian. Zer itxaron den momentua. Ez du hotz geratu nahi, eta zuadera jarriko du atxedenean. Gorputza ondo zaintzen Aitor, fisikoki fin, beti gonda ondo. Gaztetatik. Oso profesional. Bai. Bueno, eta pasaizoren bat kontatzeko. Ezin nahi patu gabe gutxi, Barturenek udan jolastu zuela Mikel Goñiren aurka. Aurrean. Esan didatenagatik. Bai, ni egon nintzen hor bertan, Espetakulo berangoko eskasa frontoian, izan zen eta beste martxa batean jolastu zuten. Bueno, bere doiak ere horra azeleratu zituen aurrean, aurreko kuadroetan. Nik behin Gozuarekin jokatu nuen bere kontra Sopelako txapelketa herrikoian eta aurrean ez zuen nitaz ez jakin nahi, Kikilduta. Ai. Zazpitalau. Bai, tartetxo bat irekitza lortu dute, Bai. Lemoako pilotariek. Egia da eskuzak dominatzen duen bitartean, Aitorri eskuma bilatzen badiote ere, Arkaitzek eskuma kubritzeko aukera izango duela. Hau da, sakera. Luze, aire ondo. Zer arriskutsua den eskerrez. Ez dago barkatzeko, Ez dago barkatzeko, Eneko. Eta lehen esan dugu moduan eskerrez, sekulako mina egiten ari da. Pare baditu, hiru. Hiru ja zabalean egin dit. Eta tartea irekitzen, 8-4 markagailuan. Azkeneko bi hirutantoak agian errazegi galdaka horren interesetarako. Ez da saketxarra, 10etik, Zabaleko denak Arkaitzentzako. Pelota jeitsi, ze ondo, dominatzen du hor, albotiko postura hori dominatzen duta. Atzelari batek gauza ezberdinak egin ahal izatea ere garrantzitsua da. Eta berriro, Dos Paredes, ez. Pare baduda izan ditu partida hasieran, baina oso ondo dabil eskuza orain. Zer erraz eskerrez Aitor. Eta berriro, kolokatu eta aurrera joateko prest. Efektoaz, hanketara, erraz atera. Ia, besoan mugitu gabe, Eskerrez aize dabil. Ondo eskatuta. Dantxo sartuko da, berriro txokora eta oso ondo kubritu eskuzak, oso ondo. Eraman, eta ia orain. Txokora, bizi eta tanto. Ederra. Eta Arkaitzen lana, Bai. Ondo kubritu du. Harritzen nau, gaizkak ez duela Aitorren eskuma bilatzen. Oso ez dakit. Harritzekoa da, bai. Aurretik ez badaki ere ikusten da Aitorrek ez dira soltatzen. Naiz eta asko ez arriskatu, apur bat zaberatuz, mina egingo diola seguru da nik uste. Egia da, ez dela gauzarik politena ikustea norbait lesionatuta eta hori bilatu behar izatea, baina kantxan gaudenean eta konpetitzen gaudenean, saukena sauk. Bai, eta beste partidu bat izango baitu ezala. Bai, hori da. Gantxoak oso normala dira eskupilota. Bai, ez dakit segatik izango den, bere arrazoiak izango ditu, baina horregatik bada, Aitorren lesioak ez luke gaizkaren jokoa kondizionatu behar zentzu horretan. Lehen esan dugu moduan, finalak irabazteko dauz. Gozatzen. Eraman. Eta bitu eskumaz, pelota ipini bakarrik, eta ala ere gerrian jota zortzira. Ondo Arkaitz, eta gainera hormara, Jeitxiko du, ez luze.
Oso ama. Eta gainera oso ondo egiten dute nua, Bai, Ez da saia, saia da. Basiruen ez hartuko zela orain be bai. Tanto. Ez dago markatzeko, zenbat egin ditu da? 5 edo 6 egindako izango ditu. Dejagaz bat. 6 egindako Atzean bi. eta sakez beste bat. Eske, Zazpi haitu egindako. zazpi, Ondo aprobetsatzen atzelari otsailearen bentaja, orain arte ematen ari zaiona, eta lasai dira biak, elkar oso ondo ulertzen, zelako bikote. Bai, gantxoz baitu 3, atzean 2 eta dejadaz bat. Semifinalean Lezamaren kontra jokatu zuten, Oier Ormaetxe eta Eorta Bilboren kontra. Oso bikote arriskutsua Bizkaian, eta 22 eta 8. Esango nuke Arkaitz diferentzia gehien markatu duen pelotaria izaten ari dira txapelketan, eta bueno, Aitor bezalako aurrelari batekin, ja maila honetan eta kategoria honetarako veteranoa eta dagoen errematatzaile honenetakoa, ba, sekulako bikotea osatu dute Lemoan. Sake luzea, Jokinek eraman bakarrik, Zabalan eskatu dio Bai. eskuzak, baina hala ere bera zertu. duen, Bai, sobe. Ondo kendu. Bueno, egin behar dena, ez? Bai. Pareta biatu. Eskotan gehiago balio horrek. Hirutik, Zabala biatu. Urpila, Urpila ederra. Iritsi, hanka bizi. Bai. Bolea bizi hanketara. Eta eskerra eskantxardian gaizka luze. Airez. Ez du ondo aukeratu. Denbora zuen atzeraka joateko. Asko arriskatu da hor. Ezen botez jartzekoa zen. Bai. Pilota hori. Ta, Nahiko behan gainera hartu du Sotamanoz. bai, Galdakoren bostantotatik segulako partida egiten ari den arren, 4 eskuzaren faioak dira. Ia partidu erdirako pizkat orekatzen den markagailua, baina jokoan Lemoakoak nagusi. Bai, gehiago dira Lemoakoak. Eta gainera Aitor ez dago barkatzeko. Ez dago barkatzeko eta gaizka momentuz nahiko ez dabil Aukera gutxi ere izaten ari da, aukera gutxi izaten ari, baina eduki duenean bez ez da Zaila ez da. duela ondo erabaki bai. Zaila da, badakizunean, Ona. sake bizitala. Zaila da ere, badakizunean, aukera erdia duzunean, mine egin behar duzula, presio horrek ez du laguntzen, eta sake oso egin du. Oso motz. Egia Botea da, lau terdiaren arrastan inguruan eman du. Benere esaten gabiltza Zabala biatu behar duela tal, baina hirutik gantxo bat Zabalera bizi sartzea oso zaila da. Oso esker ona izan behar duzu. Bai. Eta berak badu, baina hala ere, Konfiantzaz bai, sartu behar zara hor. bai, eta hala ere zaila, edonork ez du, ezin du abiaduraz Aitorrek errematatu dituenak 2 barruan izan dira denak. Hor errazago da. Gaizkak oraingoz ez du aukerarik izanak. Markagailua egiten ez dakit arazoren bat egon den, ez? Ez, sei doaz, sei doaz. Ez dute markatu, hori da. Dudatan ibila gaizka Bai, ez dakite Jokin konturatu den. Gaizka konturatu ez dute, Jokinen gana gerturatu da. Ez gaude oparitzeko hemen. Ez, normal. Erra Sotamanoz, Gantxoa, orain bai, ez du gehiago gurutzatu eta ondo Aitor. Sotamanoz Zabalera, berriro, eskatu arren. Oi, hor zeba. Aber orain, pelota kendu nahian, eskatu dizu, ala ere sartu da. Asko sartzen Aitor. Aukera honenetan ere ez. Bueno, ikusi dugu orain gaizkak sartu duela beste martxa bat, tantuari ez. Bai, Pare bat bota dizko jarrean Zabalera. oraintxe bertan hor dauka aukera. Eskatu eta boleaz eman dio, soltatu baina. Akate, Ederki zabaldu, ondo bildu gaizkak. Sartu zaio hor pilota. Sartuko da ez, amagoa. Ez du gozatu pena. Atxamar lodiaz joan da hori. Bizi, oso ondo gaizka, tanto bikaina jokatzen ari da gaizka. Gogotxu gabil.
Pelota hau, nik izango nuke Galdakako berria dela, hau ez da lehenko abese motela. Berria dela. Ondo, arrimatzen gainera. Eskerretik eskerrera jokin. Peloteo klasikoa, biatzelariak. Gantxo zirut erditik. Eskerrez kantxardian Aitor, erraz, pelota kendu. Txokora, iritsiko da. Hankariñeko gizona. Bai. Gubiok ez bezala. Jokinek zeitik. Zazpira. Hori da kantxan agintzea, Luze, Arkaitz oso ondo. Barrek eraman. Eskuinez. Pelota kentzera bakarrik joaten da eskuinez, eta nik eskuzarenak ere. Ondo, gantxoa, ongi markatua, efektoz. Berriro joan da aurrera kapizkat, Bai. Ibili behar da kantxan. Defentsa, nahikoa. Eskumaz biltzarekin, nahikoa eta zaubera dauka Aitorrek. Ederra, eskerka da. Oso ondo pelota kendu gainera Arkaitzek. Labur geratu zaio. Tanto luzea hau, Bai. Lautik, ondo. Ez du ondo jo, txokora joan zaio pelota. Ondo Arkaitz. Gainera, ondo eskatuta. Mucho. Eta oso ondo atera Gerria sartuz. Zortzira. Aize. Hortxe du aukera. Jeitsiko du, eta ondo jeitsi gainera. Ederra pelotaka. Eskatu, amago bikaina. Ez du gozatu. Hori bai. Seitik, nahikoa. Berriro aukera. Luze. Bolea oso ona Jokinek. Dospa, ez jeitsi. Ia orain. Mandio. Tanto gogorra. Oso piotatu da. Bai, neketsua. Ondo kendu, irutik gantxo bikaina. Aitorrek Zabalen. Pena. Bototzera joan da. Azkar atera da gaizka gero, ez dakit tanto izango zen, baina... Nik baiet esango nukeneko, baina... Asko arriskatu da hor Aitor. Orain gaizka atera zaio. Baina oso tanto ona bikote gorriak. Osa, urdinak. Bueno, batez ere guzti. Bai, lauren tanto ona. Pelota honekin, Jokinek pelotak errazago kendu dio aukerarik ez du izan hiru barruan Aitorrek errematatzeko. Eta hor dago partidua. Momentu, 10:07 markagailua. Eta... Bai, gogortu da. Ez dago zulorik hor. Ikusten zailo bai Aitorrek zelan daraman eskumako gizoa. Bai. Ez du guztiz luzatzen. Espiko sakea, sartu. Oso ondo. Zortziraino, Oso ondo konpontzen dira. Bai, oso ondo ulertzen dira, bai. Arkaitz. Oso ondo zabaldu. Ez dit elkar ulertu, nahikoa. Eta pelota atera. Ez dut min hartu duela, Bai. Ikusi zaio. Botea holan labur geratu zaio eta esfortzu handia egin du hor. Airez doa. Mandio! Hoitik bera. Bila ederto, pasatzen utzi. Oso adi Aitor. Ze ondo doan Bila Aitor, Bai, oso adi. Tarkaitz ere adi hor aurrean, Ondo kubritzen du, ondo dago kolokatuta beti. Luze. Ederto. Eta asko arrimatzen du. Jokin hobeto dago orain, Bai, oso hobetu ondo da, Jokin. hasiera baino hobetu. Eta ez dauka lan bat ere erraz. Zortzidik ondo. Ia kendu. kendu. Aitorrek irutik sartu behar izan du. Ondo eskatua. Pena. Hoberen zegoenean.
Bueno, Lanerdietan, bikote gorria, lemoatik, Aitor nahiko burumakur ikusten dut. oso ondo hasi da, ja, Takinik erabaki honena bazen jolastea. bueno, finalak ez dira egunero jokatzen, eta Bai. asko kostatzen da finaletara iristea, eta Gero geldirik egon zaitezken denbora agian luzeago izango da, bai. bueno, Bueno, berak jokatzea erabaki du eta momentuz aurretik. bai. Boterik ere ez dio ematen, ikustutan honetan min hartu duela. Ez du eskerrez aterako. Baziru dien, eskerrez aterako zuela. Baina ez dio ez da boterik ematen, Itxura txarra. bai, luz egingo zaio partido. Bai. Bila joateko ez, hor dauk Arkaitzek. Oso pelotaka da ona, Bila. Zortzitik, tanto. Ondo atera zaio, baina Bai. Arkaitz izugarri jokatzen ari da. Eta horixe behar du bikote gorriak. Arkaitzek ez badu horrela jolasten, Aitorren eskumarekin ikuste jai izango dutela. Eta zuk esan bezala neko partida luzea egingo zaio Aitorri holan jarraitzen badu. Baina, bueno. Badoa sakera Aitor, Nabarniztarra. Luzeegia izango da hori. Pasa. Naiz eta dortxalean haustura edukit, 2 edo 3 paseia dagoeneko. Uru esala. Nik ez dakit bizitza osoan pasarik egin dudan. Nik ez. Sakera Aitor, bigarren sakea. Albotik atera dio, Sotamano Serraz, gaizki. Atzeragotik sartzen, gaizka, beste aukerarik ez du, hanketara jokatu dio Arkaitzek. Eta eskerrez atera. Jokin. Ederki, Bai. Egia da faio batzuk egin dituela, baina eske ez ditu lan errazak. Ez. Luze, eskerrez, Pilotaka. bederatzi terdira. Eraman, eta botera. Gainera etorri zaio, Sotamanoz, tokitxarrera, hor kostatzen zaio atxerak egitea pizkat, Gorputzo handi hori mugitu behar dauka. Eta dena ondo ezin da egin. Zortzitik, erraz. Ez du gantxoa gurutzatu. Ez du asmatu gaizkak. Errekortari lanetan. Gertu pasada. Txokora, Aitorrek txokoan berriz, kontraerasoa, eraman, keinu bikaina. Zelako keinu, Ikaragarria keinu. Zelako keinu. Eraman, hor ez du barkatuko. Oi. Pizka jandu baina hanketara, tanto. Erra. Keinuarekin, zelako mila egiten egin. Eske, tanto hauek, tanto erdia Aitorren aldi da. Bai, lehen bezala egin dituen keinuak ikaragarriak izan dira. Eta gero eskuda naiz eta nahiko gaizki jarri den pilotaka hori emateko oso ondo gero bideratu du, Pareta Bai, bideratu bai. du hor aire ekiditeko. Bai, bigarren aukeran hor, badaki karregalek airez beti ondo defendatzen duela eta altura bilatu beharrean, horma bilatu du eta Bizi jodio gainera. bizi jodio, aukerarik ez emateko, aire sartzera eta oso jokaldi azkarra izan. Tanto ona jokatu dutela pilotariek, Bai. baina bai, goraipatzeko Aitorren keinuak. Biak ari dira oso ondo jokatzen. Pilota ikutu barik zelan Mugitzen dituen, Bai, zelan mugitzen dituen. Lehenengo keinuan ia pelota jandu gaizkak. Bai. Errekortarianetan Birritan, bai. Tanto berean birritan. Bizkar txarra Barturenek, Bizkar txarra Barturenek. Bai.
Laukizen, bueno, berango tarra da, ez? Berango tarra. Kara, Laukizeko klubekoa zen. Berango tarra. Berango tarra Egia da, da, egia da. Egia da. Laukizen ibidea gazte bere... Gaztetan Laukizen. Gaztaroan, bai. Atutxa Arturen, bikote mitikoa zen. Bikote mitikoa. Badu azkantxara lau pilotariak. Seitantoko aldea. Ez dakit zenbateko izan den alderik aldeena, baina... Izango nuke agian hau izan dela, ez? Izan daiteke bai. Bado, sakera Aitor. Ondio pizkat, Bai, ona izango da. Baina hor, goitik bera, eraman, keinua. Bo! Oso ondo gaizka, manomanista da. Bo. Ederra! Ederra! Oso ondo, bai, oso ondo biak. Atzean lau tanto ja. Eta eman pelotari, eman pelotari bizi. Eman eta fronte xerdian Hori jodu. da, frente zerien jodu eta zazpian botea, Oso ondo biak. Hori lehen esan duena, atzean ja lau tanto. 3 eskuzak eta bat Aitorrek. Pena da Aitorrek lesioa izatea, baina agian horrek lagunduko die taktikoki hain ondo jokatzen. Bai. Gainera oso ondo ari dira elkar ulertzen. Bai. Zake luzea, aire zaizkak eta aukera berriro Arkaitzek. Eta gurutzatu eta zazpitik ezin eraman. Oso ondo dabil Arkaitz. Bera dabile... Latio atera du pasatzera eskuzak. Bera dabile ritmoa markatzen eta Aitor gainera horrela ibilita bikote oso handi osatzen dute. Eta artea ireki dute, Bai, 8 tantoko aldea, ja da. Zazpiren faltan 8ko aldea. Zulo hori izteko komeriak izango dituzte. Adiskideko klubeko pilotariek. Sakean Aitor, luze. Jokinek amarretik, eraman. Airez eskerrez. Hankageldian askotan, Bai. Hankageldian Baina askotan. Alan da Bai, ematen eta dion. eman, Gantxoa ondo irekia, oso ondo gaizka. Oso ondo, eta pozoin du. Ja orain. Eskerretik eskerrera. Eskerra dirudi, gaizka, Bai, oso ona du. Gantxoa, baina Nahikoa. zelako defentsa, Nahikoa, baina hobeto. Denbora hartu, berriro kantxan jarri. Pilotoka ederra, Jokinek. Azpitik, toki txarrera, nahikoa. Gantxo sartuko da, ez? Nik uste dut Aitor ez dagoela airetik sartzeko. Zelako bolea. Erra, Ñakoa zabalean, hor justu iristen bada ez du barrura sartuko. Ez. Zelako bolea, Arkaitzek, Arro, gehiagi jo barik. Eta bolea bizia, zeitik eraman, Hor dago aukera. luze, baina eraman Arkaitzek. Ñako atxokoan, hanka bizi. Denarekin eman, gantxoz bien tartera. Oso ondo lanean Arkaitz, defentsan oso ondo tanto honetan. Zanik nire pietak gora. Ondo Jokin. Arriskoak hartzen, gaizka. Ia jo barik, baina ondo. Gorputzaz oso ondo laguntzen du. Bai. Labur geratu zaio, pelota gelditu da. Eskerrez ondo. Zelako konfiantza duen airez, Mucho. Horto jeitxi.
luze, eta Sotamanos pasa gainera. Gantxoa, Iñako atxokoan efektuarekin, berak ere, moztu, Aitorren besoaren txako tanto gogorra. Eta Gaizka nekatuta, tanto gogorra izaten ari da. Eraman, bila do Aitor, pasatzen utzi, eta luze berriz. Ze ondo. Bo, eraman mutxo, horrez du barkatuko. Bai, barkatu du. Hor zegoen Arkaitz berriro, Oso negatuta Gaizka, Bai, ritmo bizian ari da. Emabikoa, Ederra. ez bota, kontuz! Ederra. Ai. Ez bota. Beso lan eukita, la hostia. Tanto bikaina. Bai. Aizket, Ezen jokaldi batera errezak. Hortxe haukazuloa, nik uste. Galdakoko bikoteak Aitorren eskuma bilatzen badu. Bai, baina bilatzeko ere aukera izan behar da, Oki ditu pare bat hor, eta adiez dejada bota duenean txokora Ormabikoa edo zabalean botatzeko pilotaka zen hori, eta txoko abiatu du gainera. Aitorrekan karina ditu eta oso errazen da. Ez da erraza. Ari saiatu da tanto honetan Gaizka asko, irutik, erditik, lautik ere pelota zabaltzen, baina Aitor jarrita badago, pelota gorputzaz laguntzen pasatzen du. Oan horren minandirik ere ez dio egiten. Besoari eutxiz, Aitor. Erditik doa sakatzera, ez dakit txokotik aterako duen Gaizkak. Litzateke aukera txarra izango, zabalera ateratzea. Erdiko sakea, bai. Dos paredes. Txokotik, Txokotik txokora. Serre Gaizka. Efektua sartu dio eramateko. Eskumaz. Nik uste dut Gaizkak gantxoaz ez duela asmatu, baina sartu nahi diola bere ritmoa behintzat eta eskuza behintzat nekatu. Baina, a ber horrela zer lortzen duen. Irutik gantxoa, bikaina, ondo Gaizka eta tanto. Horrez da joan Aitor. Eta aurrere gizen Arkaitzetzak. Aitorrek uste zuen hor eskuza dengo zela. Bai, baina ezin pelota arrasa. Leku guztietan ezin dagoen. 9:15. Finala dago ondino, Bai. Nik uste bikote gorriari partida luze egingo zaiola. Eta galdakautarrak, hori, lan eta lan, ia saria lortzen bauten. Bai. Badu asakera Gaizka, berriro txokorantza. Sake bikaina, aire zeraman, eta barruan da. Luze, zazpitik, eskerrez, hankageldian, Gantxo erra. Aurpegi horrek asko esaten du. Eta Gaizka zerre bere buruarekin. Baina Gantxona jo du, irutik. Ondo iritsi da Aitor. Seitik eskuza. Mandio. Boti boleaz. Konfiantza du postura horretan. Goitik bera asko zabaldu. Berriro toki berera. Bote txarra egin dio. Airez Arkaitz, eraman. Arkaitz airetik pasatu nahi badu, eman beharko dio. Eskatu eta kendu oso ondo. Ondo jokin. Irut erditik, txokoan luze. Gustatzen zaita zelan agintzen duen eskuzak. Bila doa, gantxoa bizi, hanketara, eraman. Atzetik aurrera, hor bai jodiola. Zazpian bote, nahikoa. Ez da ondo jarri. Irut erditik gantxoa barruan da. Ederra tantoa, ez eraman! Eman dio eta min hartu be bai. Ematera joan da. Bai, hor aukera ikusi duta. Oso ondo Gaizkak zelako defentsa.
Eta ez da iritsiko. Zarako pelota eraman duen gaizkak, Bai, lurrera bota da. Kasi pasata, eta, Bai, kasi pasata eta zelan eraman duen. Gero Aitor berotu egin da, ematera joan da, eta bai. ikuste sekulako mina hartu duela. Bai. Atzean, 6 egindako, ja. Pelota berria ateratzekotan agian. Pelota gilditu dira, baina Arkaitzek nahiago du erosotasunarekin jarraitu. Ja, pelota berriarekin segurazki min handia egingo dutela, baina eroso zauden bitartean eta tarte honekin agian bukaeran gogortzen bada pelota berria gordetxa ez da aukera txarra. Ematen dio pelotari, Guztua holako pelotariak, Zeran ematen duen bi eskestaka eskero zonadeko, eskuma gai, bi eskuekin. Postura elegantea gainera, agintzen du oso ondo. Luze sakea, erdiko sakea, ez deu eramango. Ezen sake izateko, tanto izateko ezen. Beste finalekin alderatuta, sake ez tanto bitxi. Bai. Partido honetan. Berriro sortzi tontoko aldea, alderik altuena berriro maneka joan. Erreakzio txiki bat izan dute Galdakaokoek, baina Aitor sufritzen egon arren jokoan oraingoz ezberdintasun handia dago. Oso dotore, Aitor. Badaki zentzu dien bere mugak, eskumara doanean atzelari izten dio pilota ematen eta gero berak aukera duenean eskerraekin bihorritu. Bado Aitor sakera. Luze, ez da sartuko gaizka. Eraman, osta, ireki. Aires berriro. Konfiantzan handia du, eta eman, Oso ondo jokin bai, Bai. Zabalera eta... Ez da gutxe egiteko momentua. Ez, baina, bueno, normala da ere, Aukera duzunan sartu nahi duzu. Sotamenos askotan jotzen dior esku horpoarekin, jamoiarekin, eta ondo dominatzen du Sotamanoa eskerrezein eskuinez. Eta zaila da hain dominatuta zaudenean jokatzea. Orduan, bueno. Eskotan saiatzearekin, bueno, berarentzako gaizkarentzako ez da nahikoa izango, baina saiatzearekin nahikoa izaten da. Hor dago aukera, beste amago bat. Hori errebotera da. Airetik ezin eraman. Errebotera zijoan, hori seguro. Lehen berotzen ikusi dugu errebote bat, eta hori Kepa Arrauta Jarri frontoi honek 11 kuadro dituela. Eman barzaio. Beste atxeden bat. Adiskidek eskatua. Eta partidua apurtu dela dirudi, Bai, jokin izkitan ikusi dugu Bernaola epaiarekin, ez dakiz esan dion, baina horrelako irrifar bat atera zaio, esan ez... Asperen ez. Bai, zego gorra izaten ari den. Asko ari da Arkaitz. Bai, eta lehen esan duguna, hasieran duda batzuk izan ditu, ez da oso finibili, pare bat 3 galdutako izan ditu, baina sekulako egurra dabil ematen. Bai. Pilota kentzen ematen, 7 bote zenbat jarri dituen jada, aires behartzera jotzen. Bai.
Eta Zagala oso ondo kubritzen bai. Hala da bai. Kantxara lemoakoak. Eta baita aldakoak ere. Zuk Aitorren kontra jokatu izan duzu orduan. Bai, eta segurako gurra jaso bai. Figura galanta, Bueno, alakoen kontra normala da, eta ohikoa. Txiki-txikitatik, infantiletan eta kaetetan sekulako jipoia jaso. Kale binetan igual irabazi nion. Leioako kantxa dotorean, sakonetan. Ikusten ari baten batek ezagutuko du Leioako kantxa, azte zina da. Badoa sakera Aitor. Sakea luzeak denak. Eraman, bila doa. Gantxoa, erdira zai ondotera. Eta orain, aukera berriro. Eraman, eta nahikoa. Atxerik berriro botea, Zer ingo du orain? Zirrizta. Oso ondo. Taian du, pelota taian du. Gainera etorri zaio baina ere. Egindakoak eskuzak baditu nahikotxo. Atxean eukiko Hiru lau. gehiago. Zirriztaz bat. Eta atxean bost eukiko ditu, bai. Zeman gustatzen zaizkigun gantxo eta zirriztak, Bai. Entzun behar duzu, Spotifyen dagoen podcasta. Spam. Leioako pilotalekuko pasaizo bat kontatzeko asmotan, gogatzen naiz, Barakaldoko pilotari bat etorri zenean, eta frontoi ikusi zuenean, zelan esan zuen, baia full. Badoa sakera Aitor. Bila, errestawan ondo gaizka. Eskerretik eskerrera, Erdi-erdian dauka. Gaizka direz, baina bostetik, bostetik. Ondo agintzen. Txartu eman dio, bai. Ez du bakarrik atzelariak agintzen. Barruan zen pelota hori. Bai. Gantxoa? No? Nahikoa. Ze askar iristen den Aitor, Zelako hankak, bai. Bakarrik utziu pilota bat eman gabe. Bai, eta agian iritsiko zen. Oso ondo izan da. Botiboleaz, abiadura eman. Eskatu. Eta luzatu jokinek. Zazpitik, eskerrez. Gantxo bikaina. Gurpila eman dio hormodikoa, baina iritsiko da gaizka. Pena. Tantoa merezi zuen horrek. Bai, behartuta iritsi da. Jokaldi egiten saiatu da, baina txapabera joan zaio. Bai. Hormodikoz beste tanto bat Aitorrek. Apur bat etxita, ja, 21. tantoa. Bai. Egindako bezala puntatuko dugu, behartuta galdua bintzat. Bai. Eta, bueno, esan behar da, badirudi, partidoak ematen duen bezala amaitzen badu, Liga bakoitzan liderri izan denak eramango duela txapela, bintzat hiru final hauetan. Badoa azken sakera Aitor. Lemoak afizionatuak pozik. Nola ez, Eneko? Bila doa Aitor, pasatzen utzi, galanta eman dio. Eta tanto. Izugarri jokatu dute biek. Eta zazpi egindakorekin bukatu du eskuta. Bueno, zazpi egindako atzean egindakoak. Gero zirriztaz badauka bat. Asko jokatu du. Eta bueno, ia zer dioten protagonistek. Txapeldunek. Animo, Mikel.
Bueno, hemen ditugu txapeldunak, nagusi mailan, hemen Arkaitz Eskuza, zorionak, lehen da bizi, zelan ikusi duzu zure burua. Apur bat hasieran dudekin ibili zara, pare bat galdutako eduki dituzu, baina gero azkenean zelako egurra. Bai, bueno, hasieran 2 pilota edo galdu ditut, eta, bueno, dudak ez, baina bai, nola agian etorriko ziren, eta bueno, gero ja hobeto jarri nahi zenean pilotara, gehiago eman diot eta asko hobeto, bai. Azkenean bukatu zu partidua, uste dut atzean 7 egindakorekin, eta horre kortada zirrizta zein duzu bat, bueno, ikusi dugu zelako ziba eman diozun pilotari. Bai, bueno, gaur Aitorrek zeukan lesio bat edo, eta orduan pilota asko utzi dizkite hor aurrean, eta aprobetxatu dut hor egurre emateko, eta bat ere bai hor moztutakoa, botea arraro bat egin dit, eta hori bai. Bai, hori esango nizun orain, esan digute lehen, Aitorrek lesio bat eduki dauela hor dortxalean, eskumako dortxalean, ikusi zaio zelan egon den hor makal bakarrik jartzea joan da, eta baina oso ondo ulertu zarete hor frontoian. Bai, urte osoan egon gara hor bikote oso ona egiten, eta bai, pasaren astean dortxalean fisura bat edo egin zen, eta orduan hasieratik esan dit, doazenak hor aurrean utxiko zizkidala, eta bai, ia ez du ikutu eskumarekin pilota, txarto zeukan, baina bueno, irabazita pozik, eta bere bai, partido hona egin du azkenean. Bai, ikusi dugu. Bueno, zelan ikusten duzu orain zure burua, jakin dugu debutatuko duzula urtarrilean, 6an, ez? Urtarrilean 6an, eta, bueno, urduri egongo zara, ez? Bueno, momentuz gogo askorekin, oraindik urduri ez, baina, bueno, egunak pasatzen direnean, seguru aski urduri jarriko naizela, baina, bueno, ikastera, hor urte hauek egongo naizela profesionaletan edo, eta bai ematera. Hori da, Arkaitz, eskerrik asko, zorionak, eta gozatu txapelaz eta orain datorrenaz. Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, orain edukiko dugu Aitor Etxebarria, ez dakit non dagoen. Aitor, falta. Aitor, zelan. Jakin badakigu eskuma hor dortxalean eukidu zula lesio bat, eta, bueno, lehen da bizi zorionak. Eskerrik asko, bai hori da. Pasadan domekan semifinaletan emondozten tiro txiki bat, eta eskerrak Gernikeko Markel Desain fisioari hartun dozte beso zabalik eta indozte gaur jolasteko, eta, bueno, Arkaitz Eskuza handi bategaz gaur irabaztea lortu dut, ez. Bai, lehen komentatu dut Arkaitzi, zelan hori oso ondo ulertu zareta alkarri, eta zelan itxi dizkiozun holan piotaka nahiko txau zabalean, ze eskumagaz, hori, larri bizarelako. Bai, ez, azkenien ni eskumagaz sartu entregatzeko edo berak sartu rebotan jartzeko, erreza izen da, ez. Berari itxi, keinuek azbizek etortu zen aurrera, eta horrein dugu min asko, eta mondotxo asko, eta posik, bai. Bai, hori, oso ondo ulertu zaretela argi dago, baina zuk oso asko agindu duzu bai aurrean, ez du bakarrik atzelarak agindu, zelan keinuen bitarte, zelan tanto batzuk, zureak ez dira izan, ze azkenan eskudak egin ditu tantoak, baina keinuen bitarte zelan tanto erdia behintzat egin duzun, ez? Bai, sartzen itzen eskerrairez, eskerragaz azikeratik gustora sentidu naz, eta igual haurek peligroso ikusten bien aurrien sartzeko ni, eta bueno, keinuek egin de, bizek aurrera etorri dira, eta gero badakigu zelako golpi edekon Arkaitzek, eta oso posik beragaz irabazite. Zorionak amendi berari hilabete barru debutatzen dugulako, eta, bueno, niretzako posik, bai. Bale, Aitor, gozatu, zaindu dortxal hori, eta ia luzaroan ikusten zaitugu hemen kantxetan. Bai, hori seguro, eskerrik asko. Bueno. Eta hau izan da guztia, hemen Kepa Arroita Jauregi frontoitik, eta orain izango da sari banaketa.
Hortzi du, 2022ko Gazteak lehen mailako txapelduna. Eta Gazteak mailako klub txapeldunariko garaikurra emango dio Imando Darresek, beraz, Lezamako ordezkaria pasa da izatera beraien garaikurraren bila. Hortzi du, Imando Darresek, Bizkaiko Eusko Pelota Federakuntzako lehendakari ordeak Gazteak mailako garaikurra emanatzen. Jarraian, arratsaldeko 3. partidan, nagusien Orozko mailako finala jokatu da, eta aurten 2022ko klub azpi txapelduna Adizkideko kluba izma, beraz, eta Jokin Barturen pasa daitezela beraien garaikurra bila, Gaizka Regal eta Jokin Barturen hortzi ditu aurtengo nagusien mailako, Orozko mailako azpi txapelduna beraien doian jotzen, Ander eta Emaitzen bitartez, ditugu Gazteak. Eta aurtengo 2022ko nagusien Orezko mailako klub txapelduna Lemoako kluba izan da. Bera, Txalo Baturi, Aitor Etxebarria eta Arkaitz Ezkiza. Hortzi ditugu aurtengo 2022ko bi protagonistu nagusia. Hortzi ditugu Imanol eta Ander, beraien sariak eta txapela batzen, beraz, aurtengo El Corte Inglés sari nagusiko bi txapeldunak hor ditugu. Kluba, adiz, Lemoako kluba dugu. Hortzi dugu ateratzeko argazkia, aukera duzue, argazkia, beraz, hortzi dugu aurtengo bi protagonista nagusia. Eta bukatzeko, Orezko mailako klub garaikurra emango diogu. Beraz, Lemoako klubaren ordezkari bezala, Ireber, pasa, bera zure garaikurra jabetzen. Lemoako klubaren ordezkari gisa, Emaitzen bitartez, hortzi dugu, Lemoako klubaren ordezkari moduan, aurtengo klub txapelduna. Bukatzeko, denak pilotari protagonista guztiak egun bildu, jaialdi honetako protagonistak eta azken argazkitxo batera dugu, beraz, hurbildu, antolatu pizkat, atzian, beste batzuk aurrean, beraz, matikuta batzuk, oraindik gaztea zarete, beraz, hurbildu, makurtu, eta azken argazkitxo baterako dugu, beraz, ikusle guztiok hurbilda zaitezkete zuen argazki ateratzera. Eskerrik asko ere zueri, etortzeagatik, ikusle guztioi. Ez da, ere, hortzi ditugu, gaurko jaialdiko protagonista, beraz, eskerrik asko guztioi ere, zetetik azikot, eta horren urtean.